Gaur 12etan egingo du estanda Suziriak Iruñeko udaletxe plazan eta hala 204 orduko festari hasiera eman. Iruindarrak irrikaz daude gaur eguerdian Zapigorria lepoan jantzi eta 9 eguneko jaiei ongi etorria emateko. Udaletxeko plazan jaia lehertzeko ordu gutxi falta diren honetan hiriko kaleetan sumatzen da dagoeneko. Jai usaina Luis Zabalza Klub Atletiko Osasunako presidenteak jaurtziko du aurtengo txupinazoa. Iruñeko futbol taldeak egin duen denboraldi handia omentzeko asmoz eta une horretatik aurrera festa hiriko txoko guztietan zabalduko da. Eguerdion guztioi iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurko honetan Platon ere ikusten dituzue kolore gorriak, beraz San Ferminen bueltan arituko gara gehien bat eta horretarako hemen ditut lagun Albo Banatan Arantza Gutierrez eta Ibon Minika ondetorri gurera. Eta kide hauez gain baita ere zenbait kazetari ditugu Iruñean bertan, beraz joango gara eurekin konexioak egiten. Hala ere hasteko agian bikote bai galdetzea ez, San Fermin zaleak bat zareten, naiz eta bizkaitarrak izan, inoiz egon zareten? Nino bai, aspaldi ja urte batzu dira azkenekoz joan nintzela eta egia esan da olakoetan sartzen da burtsu inbidia eta irrika, baina egia da San Ferminek beste gauza bat direla, beste dimentsio bat eta hartzen duten noiteko izaera bertan bizitzeko baino ezin dela ulertu eta egia da Iruñarrak, Nafarrak eta barrak zona bizi duten ulertzea gatsa da, zaila da, bereien propioki bizi duten zerbait da, beste gainontzekoak beste gauza bizi dezakegun bezala, baina hartzen duen dimentsio ditzela da, eta batez ere, 24 orduko, horrelako bukle batean sar zaitezke, jakin gabe exactamente non bizi zaren. Badaude elementu batzuek edo daude horrelako, mugarri batzuek seguramente esan gura berezia daukatenak, ni neu adibidez, badaukate bat oso sartua, batez ere lehen eta aspaliten da, baina presoen etxeratzen aldeko baskari egiten da usteren 8an urterik urte. Lehen baitere urte horretan presondegietatik ateratzen ziren Euskal Herriko preso hoiei egiten zitzaien noraiteko harrera, eta lehenengokoz egon nintzela Iruñako San Ferminetan izan zen, lehenengokoz atera nintzenean espetxetik eta zapia oparitu zidaten. Eta orduen geroztik, egia da, markatu da geratzen den zerbait da, San Ferminak eta zure egoera elkar lotuak daudelako, eta hori baitere bada San Ferminak, ez. Eta entzazuzelako bizipenak dituzun, San Ferminetan? Ni ez ditu guztoko jai handiak. Nire ez bizkaitarra, naiz eta Bizkaian bizi, eta hori adibidez nire ere gustatzen Bilboko aste nagusia, jende gehiegi dagoelako gustatzen zait herri txikietako jaiak. Holan, eta esan beharra dago ere Donostiko izoskia, eta hori tip-topiko hori ere gustatzen zaitzu artifizialak, eta izoskia lasaitasuna gustatzen zailako. Baina bizi nahi nuen, San Ferminak bizi nahi nituen, ez nituelako ezagutzen, eta ja 50 beteta txopoliz fanfarriarekin joan naiz hori getxotik 2 alditan, eta bizi izan dut haiek konbidatzen dituzte horre jotzera, eta oso polita da gero hor afaldu, batean bazkaldu eta bestea afaldu, eta egia esan, oso giro hon eta ikusi nahi nuen, eta egia da, sorpresaz ikusi nuen, ez nuela sentitu pentsatzen nuen klaustrofobia. Ni ez eski gustatzen jai handiak hori aste nagusia, eta hori jende gehiegi dagoelako eta ito egiten naiz, ez? Eta adibidez ni danborrada zalea naiz, baina Konstituzio plazan sartzea ez dut gustoko. Orduan, hori ere olako gauzak, baina hori da nire maniak. Ni oso gustura nago, herri txikietan, hori fanfarri bat dagoenean, eta lasai eserita, eta, Egia da, San Ferminak jaia zarago ere badoa zela eta beste aipatu gulen ez nola hainbat kazetari baitugun gaur Iruñean bertan eta une honetan badugu Eki Atorra Sagasti lankideak kamararen beste aldean kontatu aldigun zer nolako giroa diren bizitzen une honetan eta egia da beste hainbat albiste ere iritsi zaizkigula azken unetan. Kaixo Eki? Betetzen ari dira, izan ere telebistako pantailetatik ikusten duzuenaz, baina askoz ere gehiago betetzen da.
eta azken ordutako albisteak besteak beste, ohiko moduan helikopteroa, poliziaren helikopteroa dugula gainaldean, dronak ere ikusi ditugu, eta polizia eskiak urtero moduan. Edonola ere, agente ugari eta poliziak gertutik zaindutako txupinazua izango da aurtengoa baita ere, eta are gehiago susmatzen dugunez gobernu aldaketaren harira. UPNek gobernua hartu berritan, lehen aldaketak egin dituelako, berdintasun zinegotzia besteak beste, nahiko eskuindarra dela, horrekin kezka adirazi dute mugimendu feministatik, eta horrekin batera, azken ordutako jakinarazpenak besteak beste, herriko tabernaren urteroko egitarau zabala, ez ezaguna aztu kontzertuak direla tartean, untza, dupla, DJ-ak, baita elektrotxaranga zein egitarau zabala, bertan bera utzia izan dela azken orduotan, eta atzo bertan tensio uneak izan direla, ez soilik, hain zuzen ere, UPN-ek oso gogoko ez dituen ezkerreko tabernen mueltan, baita peinetan ere. Beraz, beste urte batez, laster batean, jaurtiko den txupinazo horren baitan, tensioa nabaria da, Iruñean, Euskal Herriko hiriburu zaharrean, eta ikusteke, datozen minututan zer gertatuko den. Eta azken aipamenak, osasunak, Luis Zabaltzak jaurtiko du, aurtengo txupinazoa, eta bide horretan, haserre ere bai, osasunako jarraitzaile ugari espero baitira gaur txupinazoaren unean, eta honezkero ikusi dugu UEFA mafia dioten pankartak besteak beste, ikus dezagun, zenolako ikur festa izango dugun, ikurrin ugari ikusi ditugu balkoietan, eta jendetzaren artean ere beste urte batez, Nafar eta Euskal ikur asko espero dira, poliziak gertutik zainduta hori bai. Hori da, egin mila esker azken orduko hauen gaitik, laster egingo dugu berri ere zurekin bat, beraz gero arte. Ez, egia da azken hainbeste jenderekin, ez, konexioak apur bat geldo badoa zela, baina tira ez, eman ditu horrain bat gako ekinek, eta egia da ez, tentsioa agian gaurko titularretariko bat izan daitekela? Izan daiteke, baina hori ere ohituta gaude, ez? Gaur gainera betetzen dira 10 urte hori kurrin erraldoia jarri zela, eta bizi izan diren horiek, ez? Nola batzuek ez dutela nahi herriak adieraztea gauza batzuk, ez? Eta gero berari entzunda kobratu dut ere Iruñako mugimendu feministak egin duena, eta nola eredugarria izan da beste herri batzuetako jaietan ere ez, nola egin dute momentu batean pasatu ziren ofensiban edo nolabait sujeto moduan esatea autodefensa feminista da egin behar duguna, eta nik uste dut askotan San Ferminetatik olatu feminista bat ere sartu dela askotan beste herritako jaietan, ez? Eta egia da oso notizia txarra dela nor dagoen momentu honetan Iruñeko berdintasun horretan, ez dakit, berdintasun jarraituko dela, behar bat aldatzen dute izen eta familiaren ez dakit zer jartzen dioten, baina hori notizia txarra dela, baina nik badakit horren eta ziur nago horren aurrean ere mugimendu feministak berriro erantzun eredugarri bat emango duela, ez? Eta ja hori San Ferminetatik udako jai guztietara eta nolabait urte osoan zehar esatea emakumeok daukagula kalean ospatzeko nahi dugunean, nahi dugun moduan eta hori ez, libre ospatzeko zera daukagula. Gainera ikusi ditugu azken egunotan, San Ferminen atarian autodefentsa horren aldarria egiten hainbat eta hainbat emakume kalean, hala ere ez, ikusten dugu zenbatetan, ez, nola erakundeak batzutan ez datozen ere ez, kaleko aldarrien eskutik, beraz ikusi beharko dugu ere ez, zerbide edo, bueno, zer ematen duten aurtengo San Fermin hauek. Bai, zoritxarrez ez dakit ez, jende aurrerako jarentzat txupinazun ikusiko dugu zuri beltzako argazki bat, eta zuri beltzako argazki hori iruñar guztiak omen ordezkatzen, benetan igual realitate sozial eta soziologikoak genez duenean hori adierazten. Eta oso adierazgarri direzen elementu batzuek adibidez zuek megaiatzen duzuena ere bada ez. Zelako despropositoa, ja ez da bakarrik ja funtsean dagoen ikuspegi ideologikoa, eta dagoen noiteko nahi apustu politikoa. Zelako despropositoa da horrelako figura batzuek jartzea horrelako kargu batzuetan. Benetan, pentsatzekoa edo hausnartzekoa dela, horrek maila baten horrelako jokabide bat hartzera inoko
legitimidadea edo sinesgarretasuna edo aukera guztiak somatzen duen nolaiteko pentsamendu politiko batek zelako errotze maila eduki dezaken eta horrek zelako arriskuak sortzen dituen eskubideen planoan, jendartea libre eta modu demokratikoan baita ere bere jarduna garatzeko aukeretan eta barretan. Eta evidentemente zapalduak eta nolait ere direne sektoreek are gehiago pairatzeko egoeretan egon daitezken. Eta testuinguru horretan nik uste da Arantzak aipatu duen. Beste behin ere, aurreko egunetan baita ere, jada, nolaiteko autodefentsarako baita ere aldarria egitea ezinbesteko mekanismoa bihurtzen da. Ez da bakarrik egin beharreko zerbait edo pentsamendu logikan koka daitekena. Zoritzarrez egin beharreko zerbait da. Besteak beste, horrelako kargu hartzeak eta horrelako figurek adierazten dutelako arlo instituzionaletik ez zaituztegula babestuko. Hori da, zabiltza adierazten. Eta horre daukon, jendarteren erdiari bideratzen diozun mezu hori, hori da, ez dakit, ze mundutan edo ze mendetan bizi gaitezken horrelako egoera bat provokatzeko. Eta gainera, jakinda, oraindik orain gero, estrukturalak edo egiturazkoak daukogu zen problematikak eta arazoak ditugunean. Jai giroan modu askean bizitzeko aukerak gaur egun ez daude bermatuak inon. Eta San Ferminek arte duten dimentsio mundialari begira baitere, zelan bait, atentzio edo azpimarra berezi bat egitea dagokigu danoi. Eta potere publikoak izan beharko ez horretarako nolaiteko tresna bat, eta alden neurrian, ez dakit, lideratu edo kolideratu beharko leukena, bestelako sektore edo mugimendu antolatuekin, eta mugimendu feministarekin elkarrizketa sozial-politiko hori egin. Eta guztiz kontrako norabidean dagoen errelementu bat da, Eta zoritzarrez, hori da UPN, eta hori da regionalismoa, eta hori da Nafarroan instalatua egon izan dan nolaiteko pentsamendu politiko-ideologikoa, oraindik eskumen instituzionalerako ahalmen bat daukona, eta horren adierazle da Iruñako alkatetza eskuratu izanak, baina sakoneko urrek adierazten ari dutena da benetako aldaketa sozial bat ematen ari da Nafarroako jendartean, baita Iruñakoan ere, nahiz eta igual horrek ez duen translazio zuzenik, indar harremanean modu instituzionalean. Orduan, horretan lan egitea dagokigu eta nahiko adierazgarriena da batez ere sektore antolatutatik eta herrikoetatik egiten ari da nolaiteko beste San Fermin eredu horren bilako lana, oztopatzeko nahi bat baino ez dagoela, Eta horren ikusten ari garena da, Iruñako txupinazoa jotzeko edo botatzeko minutu batzu falta direnan, eredu polizial baten adibide bat baino ez dugu ikusten ekinek aipatu denen logikan, Hori da UPN. Ez da ere aipatzen zituen tarteka nola, Ipeñekin, Iruñeko herriko tabernarekin, laba egitasmoa baitare azken egunotan, polizia hurbildu egin zaiela, baizun ezberdinekin mehatxuak egiten ez dena prest bazutenean jaiei ekiteko eta horrek ere bideari ez dio laguntzen. Bai, eta gainera ez du zentzurik, eta ez da bakarrik aurretik eman dituztelako baimenak horiek egiteko, baizik eta. Badago lekua guztiontzat, hau da, ez dugu katzen beste batzuk behar bada nahi dutela edo beste motatako jaiak, izan daitezke inkluso batek eman aldiola zentzu erlijiosoa, beste batzuentzat ez daukana, haiek badokate aukera hori egiteko. Bai, hori da, ez? Baina bestea eta gainera nola egin duten, ez? Eta izan da, iztea eta gainera badakigu nolabait kalea dela lekua jaiak ospatzeko, ez? Hori dela, ze gainera horrekin batera, ezin duzue egin, isunak egongo direla eta, baina gero ematen ari da beste privatizazio bat, eta hori ere kontuan hartu behar da, ez? Jaiak privatizatzen ari direla, eta nola onartzen dira beste motatako jaiak, festivalak eta ez? Eta nola kalea horren inguruan ere jaietan San Fermintatik arago nik uste eta osnartu behar dugula horren inguruan, ez? Ez da bakarrik, ez dugula nahi zuek adierazbideak edo zuen jaiak gustoko ez ditugulako, baizik eta guk badaukagu eskubidea esateko non eta nola egiten diren zerak, eta gainera privatizatu egingo ditugu. Eta privatizazio horrekin ere merkantilizatuko ditugu jai horiek. Eta salduko ditugu atzerritarrentzako ez dakit beste espazio batzuk eta beste gauza batzuk. Eta nolabait
nik uste dut horren inguruan ere pentsatu behar dela, ez? Ez dela bakarrik isilastea jai herritarrak, baizik eta horrekin batera ze eredu gainera saltzen ari da orokorrean eta Ipar Euskal Herrian osoan, eta dala 3. sektorea, jaiak kanpora begira, dena kontrolatua, dena zera. Eta orduan nik uste dut orain, egia da, kasu honetan badago nahasten dela erabaki politiko ideologikoa, baina baita zer eredua nahi duen, ez? Eta hori ere gero esportatzen dela besteliko batzuetan, eta batzuek oso ondo ikusten dute, hori ere bai. Bada, laster hitzeko diegu gai hauei berriz ere, baina esaten diatenez, Nerea Gartia lankidea, bera justu ez, berez plaza horretan dago, baina ez da ikusten dugun plaza horretan, ea zer bidali digun. Eguerdion, udaletxeko plazan gaude eta ikusten duzuenez jende gainezka dago, oraindik falta da guztira betetzeko, 11-etakoak amaitzen ari dira eta 12etan zupinazoa izango da, urduritasuna eta zoriontasuna nabaritzen da, eta aipatu dugunez 12etan osasuna taldeko kideek zupinazoa botako dute hemendik, udaletxeko plazatik. Tira ez, ikusten ditugu, aldendu egin da apurtxo bat Nerea bideo hori grabatzeko, izan ere egia da jendetza ikusten dela, ez? Eta harinago aipatzen zenutenaren aldetik horixe, ez? Nola bideratzen duten jendea jaietan, eta egia da, ez? Herriko Tabernako kidek ere aipatzen zutela, ez? Azkenan ekarpena ere bazela deszentralizatzeko zenbat jende ikusten dugun, ez? Bertan dagoena, eta ze importantea baden tira ez, alako ekimenekin aurre egitea, aipatzen zuten ere ez, auzokidekin hitz egin izan dutela, azken, beti hitz egin izan dutela, eta honetarako baita ere, neurriak ere adostuak zituztela beraiekin, ez dakit ez, dezibeliotan bajatzeko dana alakoa, eta hala ere ez dakiguna da ez, oraindik ere honek albiste gehiago emango dituen. Bai, eta, karo, San Ferminak 6-tik 14 izango dira uztailan, baina Herriko Taberna laba edo bestelako egitasmo batzuek urte osoan jarraitzen dute bizitza sozial, politiko, kulturalari nolabaiteko ekarpen bat emoten urte osoan zehar, ez? Eta nolabait ere, ezinbestean behar duzuna da nolabaiteko elkarkidetza bat eramatea, auzokideekin, egiten den proiektu egitasmoekin, eta nolabait ere, danok ulertu baitere, jaien testu inguruak apurtxu bat, berez egiten direzen zenbait gauzei nolabaiteko margen edo malgutasun gehiagorekin egiten direla, ez? Eta hori nolabait ere adostasunerako aukerarik balego, asko zobe, ez? Azken finean, San Ferminetan, denak daude San Ferminetan, ez daude bakarrik proiektu batzuek edo egitarau batzuetan antolatuak dauden lagunak, ez? Ni bat nator, Arantzak aipatu nerekin. Nik uste dut horbait ere fondoan badaudela bestelako eztabaida batzuk egiturazkoak direzenak eta erantzuten ari diotela nolabaiteko eredu guzti bati, ez? Eta kontrastean dago, ez? Hemen gaude minutu batzuen zain San Ferminetako txupinazoa jotzeko, baina Kobeta mendin baitere 3 egunetako makrokontzertuak daude, eredu bati erantzuten diotenak, eta seguramente horrelako egitasmoekiko nolabaiteko esango dut, aldendua dagoena ereduarekiko, ez? Sartu gabe eztabaida. Baina errealitateak horre dira, ez? Eta egia da baitere, atzean badaudela bestelako elementu batzuek, ez? Esan da, eredu turistifikatu baten logikan baitere eta gentrifikatuaren logikan baitere daude hiriburuak nagusiki baitere hiri Euskal Herrian dimentsio bat daukatenak eta nolabaiteko bestelako reperkusio bat daukatenak, eta horrek eragin eta inpakto oso bat daukate hiriaren eta hiritarren nolabaiteko bizitza osoan, ez? Bai prekaridadea aldetik lan postuei begira, bai etxe bizitzaren inguruan, bai merkatu txikiei begirakoan, eta barrak, ez? Beste batzutan igual horri buruz hitz egin izan dugu. Eta San Ferminek badira horretarako nolabaiteko, ez? Apurtxoet oxigeno, ez? Mekanismo bat ere badira. Zentzu guztietan, eta animikoan eta ekonomikoan ere, eta strukturalean bere, ez? Orduen, hor ikusten dire hiri ereduen talka bat, ez? Eta gehiengo batek adibidez, seguramente horrelakoek igual, begionez ikus dezaketen egitasmoak, eta gero potere publikoak bere nahiari erantzuten dion eta interes propio erantzuten dion nolabaiteko jokabide baten aurrean aurkitzen den talka bat, ez? Eta zoritzarrez Iruñarrentzako, eta lehen aipatu du Arantzak, baina ez da
lehenengo aldia, baina lehenengo aldia ez esateagaitik eta apurtxuek kakotxen artean ohituak egoteagaitik ezin deguna normalizatu, ez? 2023 urtean bizi gara eta esan dakoa, ez? Osea, txupinazan sartzeko, municipalen baimena behar duzu. Barruan eroso. Hori da, ere, publizitate komertziala da. Hortarako ez dago inoko... Hori da, ez, eta orduan hori ere kontuan hartzekoa dela. Ezin dira gauza batzuk esan edo eraman, baina beste batzuk bai, eta ez da bakarrik, ez da inozenteki zera gertzen, eta horre egoteko, imaginatzen dut, hori ordaintzen dela, eta... Eta balkoiak, eta hor dago osoa. Ze hor balkoiak ederto asko ordaintzen dira, horre egoteagaitik. Tartean esaten diate justu, ez? Udaletxetik ere bideo bat bidali digula Leire Martinez lankideak, ea bertan zer giro dagoen, jendagian urduri ere egongo da bertan. Egunon, Karol, hemen giroa izugarri goxoa da, udaletxe barruan gaude, Hamaika telebistan zuzenean jarraitzen, eta ez dakizue ze emozioa bizitzen ari garen hemen barruan. Gaur, Iruña zuri-gorriz ernatu da, oso konten gara denak, udaletxe plaza bete-beterik dago, balkoietan jendea kantuka, txistuka, algaraka eta denak parranda gogoz. Udaletxe barruan ere giroa oso polita da, hemen bildu gara kazetari andana bat, politikariak, eta denak elkarrekin pozik jaia eta festa honetaz gozatzeko esperoan eta irrikitan. Oso guti falta da, txupinazoa jaurtitzeko eta hemen izango gara dena kontatzeko. Tira, ez, ikusten zen ere inguruan beste ez, kazetari batzuen mikrofonoak eta egia da gainera ez, mundu mailan kasik ez proiektatzen den festa bat badela horrek ere zer esan asko ematen du. Bai, Hemingwayk nola baita idatzi zuen eta promozionatu zuen eta bai, zera. Eta nik eske beti ikusten duan ean txupinazoa beti zen, zenbat jende sartzen den eta ze txikia den plaza hori. Ze gero ikusten duzunez, nola sartzen den hainbeste jente hemen ez, eta gero esan duena ez, politikariak denak jaietan brindizak egiten direla eta nola bai, badago olako erlajazio bat ez, gero badaude autotzerak, baina jaietan ere badela modu ona jendearekin hori harremanetan egiteko egia da, batzuek ez dutela aprobetxatzen, ez dakitela aprobetxatzen, baina hori ez. Baina bai, hori gero 7 egunetan zehar hori jarraituko dela, hainbat irudi ikusiko ditugula, eta aitortu behar dut egunero esnatuko naizela ikusteko entzerroa, naiz eta badaukat iloba batek esan didana zezenak sufritzen dituztela, baina eske niri gustatzen zait hainbeste eta txikitatik egin dut hori eta nire etxean gainera esnatzen gara guztiok etxean hori ikusteko, ez? Nik uste dut emozionantea dela eta bai, eta bizitzeko modukoa, ez? Eta, bueno, ere ez dugu ahaztu behar ere, lezakan ere badirela San Ferminak, ez beti, ez, ahazten ditugu lezakarrak, eta, bueno, pues, haiek ere, bai, haiek ere, aipatu behar ditugu, ez, horre ere daudela jaietan. Bai, justo zeniat ere ez bestelako gako batzuekin, berriz ere badugula prest, Eki Atorrasagasti lankidea, ea oraingo honetan zer duen guri kontatzeko. Ea, badukagune berekin konexioa egiterik, ez? Tira, beranduxago egingo dugu antza, baina horixe, ez? Aipatzen gabiltzan nola esakan ere bairen San Ferminak, ez? Eta, bueno, hortxe ez, herri txikiagoa ere badaukagu, eredua ere ez dakit ez, zeinpunien, sekula egon, baina suposatzen dut ere, agian herritarrentzako ez dela xamurra izango askotan. Ni egonan nau, desakan bai. Ni pasaion bai. Eta bai, egia da beste eskala bat ere evidentea moduen, baina bai, badaukate bere xarma eta badaukate gainera seguramente egiturazko elementu batzuek baitere estrapolatu daitezkenak, ez? Nahiz eta eskala guztiz ezberdina izan, ez? Egia dalako okupazio bat bihurtzen dalako herriarena eta bueno, jai eredu herriko jara baitere igual, oso presente badagoen bebai, jende asko joeten dela bortzitatik kanpo ere, esan dezagun, ez? Eta hartzen dugu referentzia moduan, edo San Fermin atozenean, galdera asko izaten dena, nola zoaz Lesakara, edo Iruñara, edo Bietara, ez?
hori egia da, ez? Eta bai, eta Lehen utik jaten zen lezakara. Baitu, hori da, eta urte batzuk hartzen diren plan de joe lezaka, eta rapikatu nahia, eta nik dinamiko horretan egon nago bere momentuan, esan gaztean ez bana hemen, ja. Baina egia da, nik uste dut bai dago beste elementu bat, eta da, Nafarroan ere, Nafarroa garaian bereziki, oso, hori ez, jaiak oso transversalak direla zentzu horretan. Nik uste dut hori baitere inbidiagarria badala, eta norait ere eredugarria zentzu horretan, ez? Osa, jendarte guztiaren parteidetza bat daukola, ez? Eta atzo justo, aipatu dutzut lehenen ofean, ez? Gaizkaran gurenek egin duen eurako reportaje bat, ETV-en ikusi nuen, eta aipatzen zituzten egin bat, jende ezberdina, adine ezberdintakoak, eta jatorri ezberdintako jendeak kontatzen berein San Ferminen esperientziak, eta danek irribarre bat, eta danek, ez? Emozio puntu batekin abiatzen ziren, iruñarrak izan da, oso modu bizian bisita, ez? Eta nik uste dut, estrapolablea dela Nafarroa garaia daukon ezaguarritze horrekin ere, ez? Eta uste dut baitere hori, sanoa dela, eta Euskal Herrian, bereizgarri bat ere badala, ez? Zendari asko gustatzen zaio orain bai segundotxo bat, ezaten diate ekine badagoela prest, kameraren beste aldean. Kaixo, eki? Zertzo baite behar dutzen. Bai, eguardien berriz ere, ikusten duzue tokiz aldatu garela zertxo bait, hemen atzean ikusten duzue, udaletxe plazatik 50 metro eskasera gaude. Eta ikusten duzue, honezkero lepo daudela, baita inguruko kaleak ere. Eta azken irudiak ikusten baituzue, honezkero ikurrina udaletxe plazan zabaldua da, eta horrekin batera, azken urtetan bezalaxe, Euskal Presoen etxeratzearen aldeko ikur handi bat ere zabaldu berri da, oial zuria, eta ikusten duzue tipografia beltza daramana. Azken minutuak dira hauek, gogora ezazue, eguardiko 12etan bertan, eskuturrean daramagun, zapi gorri hau, lepoaren bueltan jartzeko unea izango dela, eta osasunak, UEFA-tik kanpo geratu bada ere, Nafarroako gizartea erabat batu duen klubak, jaurtiko duela aurtengo txupinazoa. Bien bitartan esan da bezala, kaldeak honezkero lepo dira, eta denak prest, San Ferminei, eta bide batez, hauteskunde kanpainari ere bete-betean, hasiera emateko. Bai, ez da, gaur bitxupin botako dira, eskerrik asko eki laster izango gara zurekin bueltan. Erraldoi horien eta Euskal Presoen eskubideen aldeko bandera horren irudirik, hala ere ez, badirudi hor danborra jotzen badabiltzala, 2 minutu eskas besterik ez dira falta, beraz jarriko ditugu zuzeneko irudiak eta laster bueltatuko gara.
Tira ez, entzun ditugu txupinean ez bota diren ahotsak ez, osasunaren aldekoak, izan ere egia da ez, gatazkatsu badagoela hor egoera, eta esaten jaten ez, txupina bota berritan ikusten gabiltza ere ez, ordezkari politiko ezberdinak, euren ekarpena egiten txupinazo honi, eta ea zer diozkun Ekia Torrasagaztik oraingo honetan. Bai, alaxe da. Ez diogu etxiko, ez dugu amorerik emango, hori osasunari buruz. Esan dizuegu, Nafar gizartea batzeko izugarrizko gaitasuna duela, osasunak eta lorpenak itzelak izan dira, baina bereziki sozialak. Eta horrekin batera, UPN kanpora argi eta garbi entzuna ahal izan da, Udaletxe plazan, badakizue alkatea aldatu dela, baina gobernu eskuindarra ez zoritxarrez, eta horrek beste bain ere, hiritar askoren sumina eragin duela, ez da azteko eta alkatetza aldatzeko aukera bat zegoela, Asironen bigarren garai bat hasteko aukera izan duela Iruñeak, Euskal Herriko hiriburu zaharrak, eta azkenik ez dela posible izan, momentuz behintzat. Tira, gauzak honela ikusi duzue, Ikurriña balkoian ez dutela nahi izaten, eskuineko agintari erregionalistek, baina balkoiak Ikurriñez beteta ikusi ditugu goizean goizetik, eta Udaletxe plazan beste urte batez, naiz eta helikopteroa izan, dronak, eta polizia esi sendoak, beste behin ere aldarrikapenak ez du utxik egin. Gauzak honela, Udaletxe plaza pilpilean ikusi dugu, eta Jago Arrasatek ez du jaurti txupinazoa, baina alboan zen, eta ikusi besterik ez dago osasunak zenolako erreferentzialtasuna lortu duen, naiz eta Europak danbateko eman eta atea itxi. Gauzak honela ikusten duzue atzekaldean, izugarrizko giroa dagoela, Udaletxe plaza txiki geratzen dela gaurko egunez, eta inguruko kaleak lepo beteta daudela, datozen egunotan datorrenaren lekuko txiki izango da, ez dugu zalantzarik, ez duelako etenik izango festak, eta jai herrikoiak naiz eta eragozpenak izan, eta azken ordutako albisteare hori izan da,
beste behin ere UPNek kanpainari ekin diola Sanferminekin eta bete-betean herri Sanferminen aurka ekiten hasi duela alkate berriak. Baina gauzak honela, aizue, ez gara askoz ere gehiago luzatuko, badugu eta Iruñe astitzen analisia, eta analisia hasteko eta behin. Datozen egunotan milaka izango zareten, ona gerturatuko zareten euskaldunak, eta baita atzerritik ere etorriko zaretenak, bertara etorrita zeintzuk dira Sanferminetako gakoak, zeintzuk dira Sanferminen sekretu txiki horiek, eta zeintzuk dira herri Sanferminak gertutik gozatu eta bertan parte hartzeko aintzat hartu beharreko jarraibideak. Iruña astitzeko kontatu dizkigu denak. Eta antza denez, UPNren udal gobernu berriak serioski hartu du hori guztia. Bai, berez, esaten da festa dela kolore politiko edo alderdi politikoen presentziarik gabeko festa, ez? Denak berdintzen gaituena, baina, a ber, kontuan izan behar dugu, gaur hasi dela kanpaina, uztailaren 23ko hauteskundetarako kanpaina, eta, esan duzun bezala, atzotikan ja batzuk badaude egoera tentsionatzen. Izan ere, esango dizuegu zehatzago, atzo sare sozialetan, batean edo bestean irakurriko zenuten, debekuak, gainera azken orduko, hau deigarri xamarra bada, bezpera arte itxaron esateko gutxienik gogoan izango duzue, askok eta askok, herri Sanferminek egitarau zabala eskaintzen dutena, eta besteak beste, Arrano tabernak ere izugarrizko egitaraua aurrekusia zuela, besteak beste, untza, dupla, DJ-ak, elektrotxarangak, egitaraua esan genezake nahiko pisuzko egitarau bat, eta hori bapatean goiti bera bota diete. Pisuzko eta esan beharra dago urtero egiten dela aspalditik. Eta kontua da, antza denez, atzo, udaltzainak paseo luzea egin zutela aldezarretik, eta bai herrikotik eta Arranotik pasatu ziren bezala ere, beste hainbat gunetatik pasa omen zirela. Nio informazio hori heldu zait, baina ez dut kontrastatzeko aukerarik izan, baina denetan berdina mehatxua, isunak tarteko ez, isunak iritsiko direnaren mehatxua, orduan orain ikusi beharko da. Hori hor argia da batetik herrikotik eta Arrano elkartetik helarazi duten oharrean egiten duten deia. Publiko egin duten adierazpena izan da, horregatik jakin dugu, besteak beste da bideok ere, eta deialdia da, Iruñe? Bertaratzea. Azkenean, eskaintza horrek ere aukera ematen zuen gune horretara joateko, eta orain eskaintza hori gabe ez, behintzat bertara ere hurbiltzea. Zalantzarik ez dugu, baina jendea gerturatuko dela. Hala eta guztiz ere azenolako mezua ez da, UPNren gobernu berriak uztailaren 6aren bezperan igorrena izan duena. Datozen egunotako gauza batzuk ez dira sekretu. Zein hitzordu datoz, eta ikusi eta giroa nola dagoen, mediatikoki ere esanguratsuak izango diren hitzorduak zeintzuk izango dira. Datozen orduotan. Gaur izan dugu txupinazoa, lehertu dela festa, Sanferminetan gaudela eta askorentzat urtea orain hasi da. Gero atxaldean egin ohi da, edo ez da egiten, batek daki riau-riaua, hor ere nahiko garrantzitsua da ikusteko noraino tentsionatzen den. Zer da riau-riaua? Ze ziur? Baten batek oraindik ere ez dakiela, denetik gure audientziak baten batek ziur eskertuko duela. Riau-riaua zer demonio da? Oso galdera ona da, gauzat, herritarra, bere garaian, duela urte asko egiten zena, gero debekatu zutena edo egiteari utzi zutena, eta da gauza herrikoi bat, gainera, Iruña osoa ez, kolore ezberdinetako edo sentimendu edo ideologikoki desberdinak garenon elkargunea, esango nuke, eta kontua da atxaldean gaztelu, udaletxean batu, eta hortik da modu bat ere urtean zehar gertatu denari nola baiteko kritika egiteko, baina hori urteekin joan da hori beraz. Eta kontua da, jakin nahi baldin baduzu, joan behar. Hitzordu herrikoia, eta bestela Googleen sartu, ziur irudi hainbat ere ikusteko aukerara izango dela. El vals la traen, porque llegaron las fiestas de esta gloriosa ciudad. Que son en el mundo entero una fiesta sin igual. Riau.
Tira, hau nik aitortuko dizuet, Aitona Monek lekukoa pasazigutela eta beste hau gure etxean oso aski ezaguna dela, baina akaso Nafar belaunaldiak Euskal Herri osoan zabalduak daudenak, akaso guztiek ez dute honen berri izango. Itzordu herrikoia izango da hori, aldarrikapenik falta etzaiona, edo nola ere datozen orduotan eta egunetan itzordu gehiago izango dira. Niretzat garrantzitsuena uztailaren 8koa Germán Rodríguezen erailketa gogorarazteko ekimenak bai goizean eta txaldean gainera aurten goizeko ekitaldia desberdina egingo da. Antza denez, nirea ez den gaitasun batekin lotuta, hau da, kantatzearekin ikusi duzuen bezala. Eta, bueno, nik bertaratzeko deia, Horreaga kalean izanen da urtero bezala, eta niretzat oso momentu berezia eta unkigarria. Iaz, mediatikoki, Kuria kalea biziki ezagun egin. Hortxe gaiteroen, une hori, udaltzaingoak ikusten ditugu esia egiten, ekinek ziur duela honen inguruan ere zer esateko. Bai, eki berriro zurekin bueltan, ikusten gabiltza. Hemen konexio kontuak ere badak izan zuzenekoak hause duela. Bai, barruan, eki. Bai, izan. Horixe, ikusten gabiltza orain irudiak, eltzearra. Ez dakit ikusteko aukera duzuen, eta une garrantzitsuena duzu orain, gaiteroak. Gaiteruen eta gaiteroekin batera izugarrizko uholdea izango dena. Txistulariak dira, aurretik bidea irekiko dutenak, eta ikusiko duzue nolako eromena eta azen nolako gaitasuna milaka lagun guztiak pilatuta udaletxe plazan, une unkigarriena izango da, gaur txupinazoaren jaurtitzarekin batera. Gogora ezazue, ohitura honek tradizio luzea duela, eta aizue, 36aren aurretik ere. Jo barko genuke, orduko Sanferminetara, hortik datozelako gaur egungo ohitura gehienak, riau-riaua barne, ezaztu.
Badirudi ez, hortxe badabiltzala sartzen, txistulariak, astear izango dira, ez dakit zuek hau inoiz ikusi izan duzuen, gustoko ere baduzuen, egia da ohikoa badela irudi hau ikustak, ez da jende hor saltoka, nola erreparatzen diozu halako irudiari? Ni agobiatzen naiz pizka eta inbeste jende ikusten dut gazteak direla, gehienak gizonak ere bai, eta nik olakoak gustoko ditut, baina ezain beste jendearekin, hau da, musika kalean olako zerak, ez? Eta nik uste giroa jartzen dutela, eta batzuetan ere laguntzen dute kanta batzuk esazten. Gero eta gehiago txikiek ikasten dituzte beste batzuk, baina ohikoak beharra da ahaztu egiten dute, ez? Eta nik uste gutxienez jaietan ikasteko gero geratzen direla. Ira, baina lehenago beratu behar zela, ez? Urte errepikatzen den irudi hau gogoratzeko. Bai, eta jai batzuk, nire naz antropologa, baina jai batzuk herritarrak bihurtzeko denboran mantendu arazi behar dira. Eta denboran mantendu arazteko, urterik urte mantendu eta errepikatzen direzen ritual batzuk edo liturgia batzuk ere beharrezkoa dira mantentzea, ez? Errebisioan eta evoluzioan egon beharko liratezkenak, eta nire batean herritarrak eta herriak berea egiteko moduan izeteko, ez? Horrelako elemente nik uste dut salduratxo dugu. Eta orain ahotsa altatuko dutela, honen oiuak entzuteko, ea?
Tira ez, ikusten dugu ja dagoeneko plazatik badoa zela txistulariak, ez, hor jendetza ikusten dugu tarte ez, estuago horretan, ez den gertatzen, problema handirik izan ere ikusi ditugu, ez alako jendetzak ere batzen direnetan arriskuak ere badirela nahiko handiak. Bai, eta jendetza nik etorkizunean baten batek ikusten baldin baditu esango dut, emakumeak non daude. Ze oso emakume gutxi, ez gaiteroen artean ere oso emakume bat edo bi, zera plazan ere gehienak dira mutilen kuadrillak, eta ikusten den morea da nolabait ardoarena, kamisetetan. Esan edotze horrek ere, nire ustez ere horren inguruan hausnarketa egin behar dela nola okupatzen diren espazio publikoak, nola okupatzen diren jaietan ere, ez? Eta, behar bada, nik egia esan, nahiago ditut beste leku lasaiago batzuk, beste zeretan, eta gero, ere zelako plaza zelan ikusten den zikinkeria, ez? Eta jaietan ere kontuan hartu behar dugu jaiak batzuek oso ondo ospatzeko badaudela pertsona asko lanean atzetik eta ez daudela jaietan. Eta nik uste dut errespetuz tratatzea, ze jaietan batzuetan ere hori ez dugu kontuan hartzen, barren atzean dagoena ez dagoela. Fiestan askotan dagoela lanean, dagoela ordu asko sartzen, eta gehienetan diru ateratzen gero beste San Ferminetan jende asko lan egin behar du urteko presupuestoa edo gauza batzuk orekatzeko. Herri ekimenetan ere lan egiten da dirua lortzen delako horretan, eta nik uste dut hori ere kontuan hartu behar dugu jaietan gaudenok ere, errespetatu behar dugula jaietan ez dauden pertsona horiek. Bai, ere bat adoz. Eta adibidez bukaeranetik, epatu denetik baitre, eztabaida horiek baitere edatu dira, ez, beste gune batzuetara eta jai dimentsio handikoetara, ez. Justo lehen behi aipatu den egon gara, ez, Bilboko aste nagusien irekiran bai txupinazorekin eta bat, urunearen oiteko elementua baitere gorron da, desagertzeko bidean, ez da oraindik orain badauden elementu batzuek, nik uste dut eztabaidak eguneratu behar direla, ez, jaie herrikoien izaeratik abiatuta eta errespetauta, eta eguneratze horrek baitere beste eztabaida batzuk zabaldu behar ditu, ez, eta seguramente progresiboki igual edatu edo garatu duten joango dira, baina beharrezkoa dira horrek irentzia, ez. Eta gero, aipatu zuen hildotik, anekdota gisa edo nik goratzen dut, justo Gabon hauetan egon ginen familian egun batzuk pasatzen Iruñean, eta gure ume nagusiari, 6 urte deko zela, justo Udal plazan, lehenagotik ikusta daukan hau telebistan, epatu nion, ez? Hau da Txupinazoko plaza, eta harrituta geratzen zen bere, baina hau da, ikusten den jendetza guztia, nahiko esan guratxoa dalako, ez? Iruñako Udal plaza berezia da, eta oso nahiko estua da, duen erreperkusio guztienetarako, eta aldiz ikusen batoko jendetza dagoen, nahiz eta horrendik orain, Arantzak aipatu den moduan asko dagoen hor aldatzeko, ez? Eta aipamen bat nik uste baitere beharrezkoa dana, lehenik baitere dibez aipatu dudalako, municipalen kordoiek eta bar daukaten funtzio zentzugabekoa, baina oraindik orain jai herritarren barruan baitere irudimena izateak asko laguntzen du, eta oraindik orain, Ikurriña Nafarroako bandera edo Euskal Presoen etxeratzearen aldarrikapenek presente eukiteak kordoi guztiak gainitze dituzte eta askotan dituzten marko mental itxiek irekitzeko modua da, eta ni zintzo banatzue posten azorlako ikusten eta beste behin beste gol bat sartu izan, orain osasunak potadura Txupinazoa, baliguta metafora. Gero lehen aipatzen zenuen, nik ere inoiz pentsatu izan dut, txikia emoten duen Iruñako udaletxeko plaza bera, eta ez dakit hor zenbat pertsona izango diren, egia da, datutaren naizela sartu ez, biratzera beste urtatzutan, edo oiko San Fermin egunetan zuma jende batzen den hor, baina egia da, orain ez, zikinkeriare ikusten gabiltzala lorean. Ikusten ari dira momentu honetan egiten artean. Bai, eta hori zuk esan duzu, ikusten da handiago honetan, ez?
Eta, bueno, imaginatzen dut, zure 6 urteko umeari gustatzen zaila ere karabinagre eta, ez? Hoiek dira, ez dugu ahaztu behar, ez? San Ferminek daukaten, umentzako daukaten programa eta daukaten kalea eta sarma hoiek erraldoiak eta... Erraldoiekin egin dezakegu egitara gozo bat, guretzean. Orain dela aste bat egon ginen nekantak ikusten Samamesen, eta kasi nekanta baino gehiago, erraldoiak zaukaten protagonismo gehiago, hori... Umeen begiekin ikustea jaiak ere polita da, eta, bueno, gero ahaztu egiten dugu, eta egia da umeekin nola bizi diren beste zera batzuk. Eta gero San Ferminak ere nola bizi izan ditugun batzuk etxetik, nire kasuan semeak dira mutilak direlak, joan direnean autoa hartu, joan San Ferminetara eta esan lo egin, eta ez dakiz zer, eta ze keskak sortzen diren horretan, eta, bueno, bai, beti esaten duzu nireak burua jantzita daukatela, baina joan eta buelta San Ferminak, bueno, baina bizi behar dutela, ez? Eta, bueno, bai. Ez dakit justu ez dute irakurri ni, baina zelako prezioetan izango diren, ez, aurtengo urte honetan, bueno, ez, orain gitxi Bilbotik turra pasa dela, ez, horraipatzen ziren baita ere, bueno, Iruñean errepikatu egiten da, ez, San Fermin guztietan, baina hor ere, ez, zelako inpaktua gero izango duten ikusteko badaukagu. Ba, eta gero ganera horre sartzen diren presioak normalean gero bihurtzen dira referentzia, gero ondoren baita ere mantentzeko, eta bai, egia da. Hori hor dagoela. Bai, ez zer denuen ez, batez ere pentsatuta ez, nola hainbat eta hainbat gazte paten direnean nun lo egin, eta tira, kanpinak botatzeko egia da Iruñan badagoela lur nahikoa. San Ferminetan apurtxu bat dana, nik eto kontatuko dana, baina jardinan loindakoa nago. Kotxeak, furgonetak, pisuki... Gaur zegoen kontatzen batek ere 30 pertsona pisu batean sartzen direla, eta, bueno, izan daiteke jaietan eta, bueno, beste jai batzuetan bezala ere sartzen dela. Nahi tapatzen dira horrelakoetan. Eta entzuten genituen lehen xabez justu txistulariak hasi baino lehen, ez? Oiuak kupen kanpora ziotenak, ez? Justu, ez? Hauteskundeak pasa dira orain gutxi. Ikusten dugu orain, ez? Alkate berria baita ere bertan iruditan, ez? Eta zenbat kostatu den edo ze korapilatsuak izan diren eztabaida guztiak, ez da? Alkatetzak eratzeko azkenean ikusi dugu, ez? Ez dakit gainera orain Espainiako hauteskundeak ere batuztela zelako eragina izan duten Iruñan eta Nafarroan. Bai, nik uste dut hori UPN kanpora dela nolabait alderria, ze ez du erantzuten, ez? Ez da irundarrek nahi zuten gobernua, ez dute lortu. Batzuetan urnetan edo lortzen ez dena, lortzen da horrelako paktuekin, eta izan da, bueno, batzuek ez duten nahi izan argazki bat, hori Espainiako hauteskundei begira, eta, bueno, haiek jakingo dute zergatik egiten dituzten gauza batzuk, eta hori gertatu da Nafarroan eta Iruñan, eta gertatu da ere EAEn, ez? Batzuek, bueno, oso argi izan behar duten norekin lerratu diren, norekin egin duten poterean mantentzeko eta baztertzeko, gainera nolabait apartheid politiko egiteko, ez? Nik uste dut hori badela ere modu bat, helburua hori izan da, ez da helburua ez da izan zerbait eraikitzailea, baizik eta ez egotea, hain zuzen ere, EH Bildu ez egotea poterean, gainera ikusten da, nolabait aurretik gauzak ondo egin zirela, ez? Berresten duzunean horrelako nahia eta orduan, bueno, herritarrek esatea UPN kanpora normala da, normala da. Ez da nahi dena, eta batzuetan hori aritmetikek egiten duten nolabait nahien kontra, eta esango dute zilegitasuna eta zera bai, baina batzuetan gaur uste Feijóok esaten zuela ezin zela nolabait respetatu behar zela bozka gehien daukan zera alderdia denat esan duzu. Bueno, orain bai, lehen ez, noiz bai, noiz ez, interesatzen zaidanean leku batzuetan bai, eta gainera, eske, lotzari gabe esaten dituzte olakoak. Herri baten kapaz dira olako bat esaten eta beste instituzio, ondoko instituzioan kontrakoa esaten eta ez dira ez da lotzatzen ere. Apera jokatu duen guztietan PSN-ek berak ere. Bai, eta gainera justo aurtengo San Ferminek gainera daukate bereztasun propio batzuk, ez? Egia da, igez izan zirela nolabait ere pandemiaren osteko lehen San Fermin normalizatuak, akotxen artean,
egia daia apurtxu betez, beste iraunkortze bat emondala, eta batez ere aurton emondan beste testinguru berezi bat bada, bueno, 4 urterik behin, normalean maiatzan izaten diren eta ekainan osatzen diren udalen osteko San Ferminak direla, gertu daudela denboratan, baina batez ere gero testuinguru orokorraren baitan, hauteskunde batzuek beste hauteskunde batzuen logikan baita ere badaudela, eta horren nahiko berezia bihurtzen dituzte. Orduen, karo, normalen horrelako nahiak oso interes konkretu eta konjunkturali begira erantzuten dieten zerbait dela, ez. Hala ere, hemen egun hauek batez ere alkatetzaren bitartez, bosgoragailutza eta noraiteko argazki potente bat islatzeko aukera ukingo du UPNek, baina egituran edo sakonean dituzten aferak eta arazoak horretan mantenduko dira uztailaren 15-etik aurrera. Ikusiko dugu baita ere 23an emaitza lortuko dituzten, PP eta UPNren artean baita egon direlako mugimendu batzuek azkeneko urtetan, bereziki, eta gero ikusiko ditugu baita ere, benetan soziologikoki egon daiteken aldaketa sozial-politiko hori Nafarroa garaian, UPNek nolabait ere bere estatusa baita ere galtzeko bide bateri iesaiokela, ez? Eta nahiz eta gero, Arantzak aipatu moduan, aritmetika parlamentarioak edo alakoek bestelako gauza batzuk isladatu. Ni adibidez orain aipatu duzun ildotik, iruditzen zedana da benetan esanguratsua dana eta benetan afera honetan bestelako logika baten arabera astartu beharko lukena PSN da. Ze PSN-ek nik uste dut, UPN badakigu zer dan, eta UPN badakigu erregimen horren oiteko isladapen nagusi bat dela. Aldiz, galdetu behar dion eguna da, PSN erregimenaren logikan jarraitzeko asmoatan dago, asmo horreri erantzuten badio gaur eguneko Nafarro garaiko parlamentuaren osaketari begira eta lehendakaritzari begira ze jokabideko arditzaketen. Hor dago nik uste dut, beretan eztabaida puntu bat, ez? Eta gainera badakit hauteskunde orokorrek blaituko dutela, baina hori ekuazio horretik kenduko bagenu, ze ez genekien hau gartuko zala, ez, hauteskunde orokorrena, PSN-ek hartzen nahi duen horiek jokabidea nahiko esanguratsua da. Bai Iruñako udalari begira, bai beste zenbait udalari begira, Riberan eta horrela, eta gero Nafarroakoari begira. Eta hor dago nik uste interpelazio sozial nagusi bat, UPN kanpora bai, PSN zertan dabil. Ez? Badakit ez da galdera hori egiteko txupina segunean, baina ulertzen zait, ez da behan politikoan. Zertan, ze eskaintza politiko, sozial, instituzionala planteatzeko moduan zaude gaur eguneko errealitate sozialetik Nafarroa garaiko herritarrei, ez? Eta hor, tik asko nabaritzen zaizki, ez? Ni bere momentuan galdetu nuen, ez? Oraindik orain ez genekienean udalaren osaketa ze logikan jarriko litzateken, eta galdetu nuen. Beste maite esporrin bat badauka PSN-ek, eske moten ere duen jokabideen ondorioz da, badirudi maite esporrin asko dituztela PSN-en. Zoritzarrez, eta hor nik uste dut, pentsatzekoa badala. Ze politika aurrerakoiak edo lehen berbein duguna emakumeen eskubide loturikoak eta barrak, horren noraiteko auspotze politikoa emon daiteke zure jokabide instituzionalen bitartez. Eta hori arduekeri bat da. Eta hori baloratzeko modukoa da, ez. Eta hor argita garbi agertu izan dena da. Ikuspegi aurrerakoi baten araberako indar harreman bateratu bat egiteko, neutralizazio bat egin duela. Eta horren ondorio UPN alkatetzen daukagu. Eta hori norbaiten erantzukizun politikoa da. Eta ez da izan, bestelako batzuen hartu duten noiteko jokabide transparenteen ondorio. Orduen, PSN zertan dabilen, nik uste dut bere buruari eta gainerako guztioi erantzun beharko lioke. Eta gero xago sartuko gara berriz ere hauteskunde guzti hauen zurrun milotan ere esaten jatenez, bada Nerea García prest, behin txupina pasata, informazio gehiagorekin. San Ferminetako jaiak hasi dira Osasunako taldeko kideek txupinazoa bota dute udaletzeko plaza ez ezik, Gaztelu plaza ere jendez gainezka dago, xapia jarriko dugu. Eta orain bai, San Ferminetako jaiak hasi dira! Gaztelu plaza ere jendez lepo ikusten gabiltza ez, ziurrenik ez da izango Iruñan lekurik jende barik.
Ez, imaginatzen dut ez dela egongo. Eta, handiagoa da Gaztelu plaza eta badaude gozatzeko leku gehiago, ez? Eta, eskapatzeko ere bai badaukazu aukera gehiago. Baina badaude ere Iruñan alde egiten dutenak, haiek ere badaude. Esaten dutenak, ni baitu lagun batzuk, justo oporrak hartzen dituztenak San Ferminetan, eta esaten dute, bere momentuan seme alabak izan direnean gazteak, haiei usten diegu eta ez dugu galdetzen, hori bai, etortzen garenean etxea txukun egoteko, ez? Alde egiten dutenak, zere, jai giro hori, gustokoa dutenak, segurazki gehiengo izango dira, baina badaude batzuek ere, nahiago dutela beste bizitza normalago bat, eta mendira eskapatzeko mundu edo zera garai ona dela, ez? Hori, jende gehiagi. Ere biek aipatzen zenuten ez apurran norentzako jaiak badiren eta barrak ez behin kanpora begira fokoa baldin badago, ez? Barrukoek ere ez dute sentitzen eurena denik eta alde egite batzutan bada onena. Bai, edo ez, badago jende asko, autu hartzen duela, ez, 2-3 egun egon, eta gero ez nintzeko guztiek igual, kanpoan, ez, nolait ere San Ferminetako parte izan, baina igual, ez, duen dimentsioa eta duen erreperkusioa aintzat hartuta, igual gehiagizkoa dela, ez, eta hori baita ere nik uste dut, normalan moduan osasuntxua da, nahiz eta badirudi askotan Euskal Herrian jaietatik alde egitea, badirudi ez, kontrasan biologiko bat dala, baina normala da, ez? Eta lehenen baitera erantzak aipatu du, egun hauek baitere jende askorentzako lan egiteko egun asko bihurtzen dira, ordu asko eta Iruñar askok baitere, hemetik soldata duin bat ateratzeko moduan bideak jorratu behar dituztela, ez? Hor badaude aurpegi asko eta San Ferminek hori guztia ordezkatzen dute, ez? Egia da, justo aurton beste kutsu bat baitere eukingo du, eta nahiko, ez dakit zen esan, kafkiano igual bihur daitekela, ez? Lehen justu ekinek aipatu du, ez? Txupinasoarekin abiatu ditugu San Ferminek, eta abiatuko ditugu baitere gaur hauteskundeak, nor egongo da gaur hauteskundei erreparatzen Iruñan, mesedez, ez? Baina, errealitate horiek baitere, surrealistak badiruden be, emoten dira, eta bizi beharko da. Eta batzuek ezin izango dute ere oso ondo gozatu jaiak, ze, irudia ere eman beharko dute, eta badakigu momentu honetan sare sozialak deirela eta ere, norberaren irudia, jaietan denok egiten dugu desfase baten bat, ez? Eta orduan, batzuek beste era batean biziko dira, gainera esaten dute, ez, jendeak San Ferminetan murgiltzen den jende hori amaitzen direnean behar dituztela batzuetan aporrak horretarako eta hauteskunde kanpaina hori esaten dira ere gogorra eta 15 egun horien ondoren batzuk ere behar dute deskantzoa eta orduan biak batzen badituzu naiz eta, lasaiago hartu gogorra izan daiteke batzuentzat eta, animo handiena hientzako. Bai, ez gainera hasi dira dagoeneko Iruñ eta Nafarroan hainbat problema hauteskundeak ez hasiko direla eta ez da gaur goizan irakurtzen ez nola Euskal Herria Bilduri ez kexa hainbat iritsi zaion, ekitaldi bat egin nahi zuela gaurko egunean, bel pozuetarekin, ez diete itxi azkenean eta ez luzerako emango zuren kanpainak. Claro, eta sortzen dira egoera batzuk, ez daudela ez da regulatuta, ez daudela ez da legeztuta, ez daudela aurrikusita. Ze, claro, nor pentsatuko luke usteren zeinan Iruñan hauteskunde batzuen testuinguruan ekitaldi baten aukera egon zitezkenik edo beharra egon zitekenik. Baina egia da, norbaitek hartutako erabakire baten ondorioz, egoera hori moten dela. Beraz, hori baitere regulatu beharko litzateke ez. Eta egia da, kontraesan edo kontraste hori are nabariagoa emoten dela. Zainera egia da, hainbat egun ez badirela San Ferminak, ez dela egun bakar bat, eta hori bada ez, kanpainara bideratu nahiko duten denbora bat ez dana egongo. Eta batez ere, azkenean San Ferminak bukatzen direnean, praktikoki sartuko zara hauteskunde kanpainaren azkeneko astean. Beraz, egia da, kanpaina egin nahi duenak, San Ferminen testuingurua baliatu, kakotxen artean, edo txertatu beharko duela, ez. Eta, klaro, hor da beste elementu bat, ez, eta da lenguari loturik. Gaur egun potere instituzionalen logikan funtzionatzen dituzten hainbat alderdik, San Ferminen bitartez egingo dute kanpaina, baina egingo dute behinerara, txupinazoan ikusi dugun bezala. Osea, hori ere badalako, ez, kanpaina egiteko modu bat, naiz eta, printzipioz, hori ez izan egiteko modu zilegi eta legala, ez. Baina egingo dute.
zenbat aldiz ikusiko dugu, eta kontuz, alkatea da, adibidez, eta alkate moduan badauka funtzio politiko-instituzional bat betetzerik San Fermin testu inguruan, ez nago hori ukatzen. Digena da, zenbat aldiz nabarituko da hauteskunden logikan mezuak eta diskursoa zabalduko dituela, arlo instituzionan dauden eta poter instituzionan dauden lagunek. Seguramente desente, txu. Eta maila batean orduen ez daude maila bereko hauteskunde testu inguru batean kokatzen alderdi guztiak, ez? Bueno, egoera hori baitere, seguramente bizi beharko dira, eta beste egiteko modu batzuk, ez? Ospotu, ez? Igual kaletik, herritik edo bestelako funtzio batzuetatik edo aipatzen direnak. Nafarroa garaikoa eta Iruñakoa oso testu inguru berezi bat emongo da. Ez ziur baina jendeak honetan buruan festa baino ez duela, badu hor Nerea Garzia berriz ere kameraren beste aldeanean honekin topatu den. Hainbat lekutako pertsonak hurbildu dira uztailaren 6an Iruñara Zupinazoaz gozatzeko. Autobusak eta trenak jendez gainezka egon dira eta gu izan gara pertsona horietako batzuekin galdetzeko zeintzuk diren euren ohiturak eta euren ekitaldi favoritoenak San Fermin jaietan. Bueno, Iruñekoak zarete? Ni Gasteizkoa. Ni Barañangoa. Eta etorri zarete gaurko edo aste guztirako? Lau egun edo horrela. Ni hemen biltzen naiz, así que... Eta hau da zuen lehenengo aldia hemen? Ez, nirea bigarrena. Eta zu imaginatzen du urtero etortzen zaren? Bai, praktikamente. Esango jazu ez da gehien gustatzen zaizuen eguna, ekitaldia, San Fermineko momentua, zein da favoritoena? Dena mugitzen hasten denean, txaranga handiko onera joaten direnean, atzetikan, denbora guztian jotak, bai. Nirea uste dut txupinazotik aurrera ja egun guztiak. Zuek zarete entzierrora ikustera joaten zaren horietakoak, edo nahiago duzue lo egitea eta gero gauan indarrak izatea? Ni bai. Nik ikusten ditu, batean joan nintzen ikustera ehorra, gustora ikusten ditut beti, bai. Baina sartzen zarete edo kanpotik ikusten dituzu? Kanpotik. Kanpotik. Eta, bueno, ja, azkenik, norbait etorrez den hemen San Ferminetara, ze egunetan etortzea gomendatzen diozue? Edo ze egunetan, edo zer ikustera? Hombre, hasieran eta bukaeran. Erdian, oso ondo dago, baina bukaera guztia oso ondo prestatuta dago, oso polita da, eta hasiera ja da guztiok irrikitan gaude den hasteko, eta estanda egiten du batean. Nire ustez lehenengo egunak dira hoberenak. Mila esker eta oso ondo pasatu. Eskerrik asko. Berriozartik. Urtero etortzen zara San Ferminetara? Ez, zen lehen, nengoen Lunberrin, dela un pueblutxo hor. Daula bastante lejos. Eta orain etortzen, eta ez da zure lehenengo aldia, baina... Ez. Eta zein egunetan etorriko zara, egunero edo nola... Egunero, bai. Eta zer izango zenuke dela ekitaldi edo momentu favoritoena zuretzat hemen San Fermineko jaietan? Lagunekin egotea hor, jo que se, parrandan, edo zerbait ez dakit. Zupinazoa nola bizitzen dizu hemen, sartzen zara plazara? Lehenez, gaur, sartuko gara hor, bai, igual. Eta urduritasuna sentitzen duzu hor San Ferminak astear direla? Bueno, beste urte batzuk baino gutxiago. Zen, bueno, bai. Eta norbait etorri ez den inoiz hemen San Ferminetara, zer gomendatuko diozu etortzea Txupinazora, azken egunera, entzierrotara? Entzierrotara eta bai, Txupinazora ere. Normalean joaten zara ikustera entzierroa edo sartzen zara edo... Ez nahi sartzen. Ikustera bai, baino sartu ez. Eta egunero goizean joaten zara? Ez, keba. Egun batzuetan bakarrik. Bale, mila esker eta oso ondo pasatu. Bueno, hemengoa zara edo nondik zatu? Bai, naiz hemengoa, hemen Iruñan bertan bizi naiz. Bueno, ez zentroan baina bai. Eta urtero bizi izaten dituzu San Fermin? Ez, normalean joten gara familiakin kanpoalderantz, baina aurreko urtean hasi nintzen ez lan egiten San Ferminetan, aurten geratuko gara Bizpahiru hiru eta beste batzuk joango gara, bi gauzak edukitzeko. Zein da gehien gustatzen zaizun momentua, ekitaldia edo eguna?
Niri gehien gustatzen zaizkidanak badira botatzen dituzten suak artifizialak, ez dakit, badagaude hor guztiak ja egun osoaren ostean eta bokata jaten lagunekin tabar, eta batzutan familiakin ere, ez dakit, momento politiak iruditzen zait. Entzierro gara joaten zaren horietako bazara edo nahiago duzu beste ekitaldi batzuk bizitzen? Ez, nahiago ditut beste batzuk, eta gainera ez dakit badago jende asko eta zarata asko eta estresatzeko gehiago animaliek ez dakit. Eta inorez etorri ez den bati, zer gomendatzen diozu etortzea gaur, beste egunen batea, zerbait ikustera, zer gomendatzen diozu? Bai, gaur etortzea iruditzen zait nahiko garrantzitsua dena hasten delako eta badako hasteko ambiente hori, giro hori eta bada nahiko polita, eta dago jendea gogokin, eta disfrutatzen beraz. Nik uste bada beste momentu oso polita bizitzeko. Txupinazoa nondik biziko duzu? Mendik Ez, biziko dugu jango gara beste leku batera hemen gertu, baina ikusiko dugu hor. Egongo dela jendea, baina esain bestez, eta nire agun batzuk batzutan agobiatzen dira eta bizitzeko pixka lasaiago. Disfrutatzeko, ez? Bai. Mila esker eta oso ondo pasatu. Mila esker zuri. Bueno, Iruñakoa zara edo? Bai, Iruñakoa naiz, bai. Eta urtero etortzen zara San Ferminetara? Pues azken urtean bai. Lehen Mexikon bizi nintzen eta ezin nintzen etorri. Eta zer da San Ferminen jaietako gehien gustatzen zaizun momentua, ekitaldia? Amaiketakoa, bai. Osea, seiko amaiketakoa hori, osea, gustokoa, bai. Nola izaten dira amaiketako hori? Guk ez dugu ezagutzen, nola dira? Zer egiten duzu? Pues, janaria partez da giroa, ez? Kuadriarekin biltzea eta igual hori, denbora partekatzea. Entzierroak ikusten dituzun horietako bat zara edo? Normalean ez, baina aurten bai tokatuko zait. Ez. Eta inore etorri ez den bati, zer gomendatzen diozu etortzea? Segunean, zer ikustera gomendatzen diozu? Pues peñetan ibiltzea hor alde zaharrean eta batez ere giro ona sortzea, ez? Jendea elkarrekin ezagutzea, jende berria ezagutzea eta disfrutatzea. Tira ez, hortxe Iruñako eta inguruetako herritarrak badirudi ez, orokorrean hauek bai bertan geratzen direla eta jaiak gustoko baituztela ere agertu dira horrein bat ahots, ezta? Buru bat jende andana guzti horietatik aldendu nahia eta hemen aipatzen genuen ez batzuei agobioa ere sortzen zaiguelako irudiak ikustean. Eta honetaz aparte ere aipatzeko, ez? Agian telebistan lehenxago ez guk solasalietan eta bai aipatzen genuena zezenketak, ez? Horre agertu dira tarteka, bazegoen neska bat esaten zuena, ez? Saratagatik eta ambienteagatik ez zaiola gustatzen joatea eta, bueno, ez? Oraindik mikrofonak kenduta izan ditugunean aipatzen genuen, ez? Nola tira, ez? Baden gai gatazkatxu bat zaila heltzeko eta San Fermietan oraindik gehiago. Eta Euskal Herri osoan modu baten estean ikustut emoten den eztabaida bat edo guztiz betegeta ez dagoen eztabaida bat da, ez? Baina egia da San Fermina daukatena gaitik, esanguratxua dala, ez? Marka handietariko bat hori berau badala, ez? Eta nik ezagutzen du jende pilo bat, peinekin eta fanfarrerekin duala zezenetara, eta dauzkala bonoak eta horrela, eta igual gero zezenak gutxi ikusten dituzten berton, baina joan badago giro bat sortzen dalako, eta ez? Badakit baitere, peinaen barruan baitere egon dizela horrelako eztabaida batzuk. Joan, ez? Baiten dan kale jira baitere zezen plazara horieteko bebai, eta gero entzierrak baitere daukaten izaera, jende pilo bat, Iruñarra baitere, korrikalaria da, eta, diot, badago hor kultura bat, ez? Eta kultura horrekiko baitere, zenbait iritzi ezberdinek baitere, daukate hor trukaketa bat, gurutzaketa bat, eta egia da nahiko komplikatua, konplexua dela, ez? Eta alderdi politiko askok baitere, horreri heltzerako momentuen edo eztabaida da nor provokatu, zailtasunez biltzen dira, eta nik uste dut maila batean, komplexua dela, ez? Baina, ni bai ikusten dudana da, badaudela, perspektiban hartu ez geroan, seguramente eztabaida batzuek, hartu beharko direla eta joango direla evoluzioan, ez? Eta heldu beharko zaiela, ala beharrez.
Atzo bertan okerrezan nailez egiten zuten protesta bat Iruñeko udaletxearen plazan, kasu honetan hiltzen dituzten, ezen horien arimak izango bailitzan bezala ikus ezagun bideo bat, uste dut baukagula halako irudiekin. Hortxe irudi horiek, esan duzu ez, urtero egiten direla protestak, baina ez dirudi ez, udaletik bintzatalako gai bati heltzeko... Bueno, helduko da, ez? Gizarteak eskatzen baldin helduko da. Nik behar bada Iruñan zailagoa da, baina beste hiriburuetan ikusten dugu olakoak daudela, eta nolabait instituzioetatik bultzatu egin direla zezenketak, ez? Nolabait desagertzear ziren leku batzuetan, adibidez Donostin, nola bultzatu dira instituzioetatik, ez? Berez, existitzen ezen nahi bat edo ohitura bat, zailago izan daiteke Iruña batean, baina Donostin berez minoria zen eta Bilbon ere oparitzen dira hainbat, nola sartzen diren, nola jartzen da diru publikoa, hori tradizioa ez denarekin jarraitzeko. Eta gero beste jai batzuetan ikusi dugun bezala tradizioak aldatu daitezke. Eta hori esaten dudana, nik egia esan, zezenketen kontra nagoela argi daukat, eta lehen esan dudana ez, berriz goizeko 8 laurden gutxiagotan esnatzen ez eta gozaltzen dut gero entzerroarekin eta gustatzen zaite zezenak ikustea hori korrik egiten. Naiz eta badakit, horrek ere kontraesanak sortzen zezkit, ze bereziki nik daukat pertsona bat militante animalista hori lan, eta esaten dejo, baina bai, sufrimendu hori dagoela ez, eta nik behar bat ez dut sinetzi nahi beste tradiziori gustoko dudalako, baina egia da, sokamuturrak hainbat jaietan, zerak, hausnartu behar dugu. Ikasi dugu beste esparru batzuetan, ez? Orduan, batzuek ikasi beharko dugu eta beste batzuek bultzatuko dute hori desagertzera. Eta onartezina dena beste leku batzuetan egiten dela nola diru publikoz tradizioa ez dena, nola bai mantentzeko eta gainera sektore txiki baten mesederako eta, Zene irudi, ezberdinak ikusten dira bai zezen plazetan euratan edo eta kalean egiten diren hori sokamuturra eta antzeko horietan, ez? Eta egia da, ez? Herriak zer eskatzen duen edo hortik behintzate abia puntu bat izan behar bada, dirua nola mugitzen den ere, ez? Da urte batzu baitere Bilbon egon zen eztabaida hori, ez? Eta erabat defizitarioa zen negozio bat zen eta diru publiko sortitzen zen jaien testinguruen horrelako noiteko zezenketek baitere lekua araz esaten, ez? Eta hor dago noiteko lotura, ez? Jaiak, herritarrak izanik, herrian dauden nahi eta beharren araberako antolaketa batek ze oreka duen, ez? Eta gero horren arabera baitere, eztabaida sozialak piztu behar direla, ez? Nik, alan dabe, uste dut, oso pertinente direla horrelako mugimenduak egote, ez da bai da pizten dutelako zikeran, ez? Eta horrelako adierazpenak egongo ez balira, ez? Urterik urte egiten dituzte adibidez Iruñan, Bilbon bete egiten dituzte, hainbat lekutan, agian seguramente horren inguruan hitz egiten ez ginateke egongo, ez? Eta uste dut mugimendu sozial ezberdinek sor ditzaketen eztabaida garrantzitsua direla, eztabaida sozial horreri baitere noiteko elikadura bat emoteko, ez? Eta mahai gainean jartzeko, egia da, tradizioaren izenean ezin dela dana konpondu eta ezin dela dana justifikatu. Aldiz baitere beharrezkoa da, ez? Denbora duen balioa baitere, ez dakit, ez? Garrantzia emotea. Eta horre maila batean, urterik urte eta garairik garai, garaiko eztabaidak emotea, ez? Eta garaiko begiekin egitea eztabaida, ez? Eta hori uste dut baitere, basanoa eta garrantzitsua dela, eta jaiek hortarako egiten leku emoten dute, fokoa egin handi batean hor zentralizatua dagoelako, eta San Ferminek hori daukate egin handi batean.
Bai, ez akoratzen naiz Bilboko kasua zaritzen ginean, eskatzen zutela, zezen plazan egiten diren bestelako ekitaldiei ere boikota egitea izan ere, udalak erabiltzen zituen finantzatzeko hainbeste diru kostatzen duten zezenketak izan ere, gainera, badago reinbertsio publiko bat egiten da, eta zenbatekoa den, nik ez dakidaz zifrak, baina ziurrenik garestea izango da. Bai, eta gainera mantentzeko gauza bat, ez dela, eta gero ez da jartzen dirua beste gauza batzuetarako, ez? Beharrezkoa direnak edo herritarragoak direnak, ez? Eta orduan, beste da autua, ez? Eta nire batzuk pentsatzen genuen behar bada leketxeko antzarreak egon behar zirela, eta orain ja badira artifizialak eta ez da ezer gertatzen, getxoko ere bai antzarrak daudenean edo badira ez dira ez da animalen moduko forma dutenak, egia da oraindik dagoela kukain eta hor dagoela sokamuturra zerarekin, eta badoaz gauzak poliki-poliki aldatzen, baina ez da ezer gertatu, ez? Eta honetan, ere mahai gainean jarri behar dira, eta ondo dago, ez? Eta ondo dago pentsatzea, badago orain lege bat ere babesten duena ez animaliak ez direla objektuak, ez? Eta, behar bada ikusi genuen, nik neuk ere ikusi dut objektu modua ere animalia, ez? Dela oparia eta ez dakiz zer, eta ez, dela gizaki biziduna eta beste zera batzuk. Eta gainera, serioski hartu behar dira, daukagu nik adibidez, gauza batzuetan, behar bada ez dut ikusten, beste batzuk ikusten dituzten zera, baina, entzutea eta bai, gure beste zeraetan aldatu dugun bezala, gure pentsaera ere aldatu aldugu, eta tradizioak alda daitezke eta hori garaiari egokitu. Aipatu zegituen hortarteka antzarrak ez, lekeition esaterako ez, eta ia da ez, bete altzatzen dira aldeko eta kontrako ahotsak, ala ere ez jendea ohitzen dela ere ikusten dugu urten poderioz, eta hori horrela... Nik uste dute garai batzuetan igual bestelako elementu batzuek hartzen zutela zentralidadea, baina gaur eguneko eztabaidetan ezinezkoa dana justifikatu, beti horrela izan da, ez? Beti horrela izan daren logikan, gauza asko gaur egun pentsezinak direnak, eta eskubideen planetara eraman ez geroan, seguramente, egongo gineteke beste ikuspegi oso atzerakoi batean, ez? Horren, eztabaidak emoteak nik uste dut osasungarriak dira, eta gero inkluso kanalak bai, ez? Marko legalak nik uste dut orain badauden bezala, kanalizatzeko prozedurak baita ere garrantzitsuak dira, ez? Egon izan dira galdeketak, egon izan dira eztabaidak provokatu izan direnak, egon izan dira aldeko eta kontrako iritziak, hori nik uste dut oso osasungarria dela, eta termino demokratikoetan neurtuta, jendarte baten noreteko osasuna adierazten du, eta kultura, eta noreteko begira da, ez? Eta gaur eguneko, nik esango nuke gainera, zuk helen epatu dozu, eta esango nuke, ez da elementu zentrala, baina belaunaldietako, egonda betidanik, ez? Horrelako begirakoa, baina belaunaldi berrietan sumatzen dut baitere preokupazioa areagoatzen ari dela, ez? Eta beste erpin batzuekin baitere lotzen ari dela, ez? Elikadura, inguru giroari loturikoa, badut beste elementu batzuek belaunaldi berrietan esan dezagun, eztabaida horietan preokupazioa areagoatzen ari da, eta horreri baitere atentzioa jarri behar dutzegu, ez? Nik igual agian, nire bilakaeran horrelako eztabaidatzuek ez dute igual zentralidade eduki, baina beste garai batzuetan baitere ikusten ari naz, preokupazio horiek badaudela, eta normala den moduan garaikoak dira, eta horreri heldu behar zaie, eta ondo dago. Eta ziurrenik denborekin, nalako beste gai batzu ikusiko ikus zentralitate handiagoa hartzen, ez? Eta izan ere ez dakitez klima larrialdiari aurre egiteko burutzen diren hainbat protestak, egun konkretutan ere, zenbat jende irtetzen den kaletara protestan, eta urte batzuk lehenago hori ez duke ikusiko. Bai, eta ere aldatu dira hainbat ohitura, ez? Eta ikusten da, aldatu ditugu etxetik klasifikatzea hondakinak klasifikatzearekin, ez? Edo bigarren eskuko gauzak hartzearekin, badagoela ikusten da orain momentu honetan ez dela estenatu behar, eta nik uste aldatzen, badogoaz aldatzen, eta ondo dago, ze gainera larria da. Hori
nik uste dute inoiz baina argiago daukagu, hau finitoa dela, eta belaunaldi gutxi geratzen direla horrela jarraitu eskero. Ez dela gauza bat zera, ez? Eta orduan gazteek normala da denez, kezka dute, behar bada guk edo gure aurrekoek ez dutelako izan kezka hori, eta ez nabil kezka partikularrei buruz, Gero bakoitzak ere ze batzuetan esaten da, ardura jartzen da norberarengan, eta nik uste dute ez dela norberaren bakarrik norberak egin behar duen zera, ere bai, baina beste gauza batzuk, eta horretan ere larrituko dira, eta ikusten da gauza batzuk nola konsumismo egon garela, horrela konsumitzen, hau amaituko espaliz bezala, eta ikusten dugu amaitzen arela, eta are gehiago, ikusten ari gara nola leku batzuetan amaitzen ari da, eta jende alde egin behar duela, bedetzetik gauza horiek amaitzen ari delako, nolabait guk esplotatu ditugulako, ez? Orduan ere horrek eragingo du ere etorkizunean mugimendu horiek areagotuko direla. Eta auskalo, behar bada guk ere alde egin behar dugu edo gure zerak ere hemen ez dagoelako zerarik, ez? Batzuetan ikusten dugu beste leku batzuetan, baina ikusten ari da, nik uste momentu honetan kezka benetakoa dela. Eta esaten diaten ez lehenxago ez, aipatugu bel pozu eta tarteka ez nola ez diote nintzi gaurko ekitaldia egiten, eta bererakin izan gara, ea zer diozkun. Bel, nola bizituko dituzu Sanferminak? Saiatuko gara alik eta hobeki, baina zoritzarrez ez dakit, baina kanpainaren barruan tokatzen zait eta beste modu batean biziko dut. Baina hori bai, jendearekin egoten eta konpartitzen bermutak eta beti ahaztu gabe, hori, uztailaren 23an Euskal Herria Bildu bozkatu beharko dela. Ongi, zein da zure Sanferminetako izango duzun momentikoa Sanfermin hauetan? Galduko ez duzun zerbait? Gogoratzen dizut ni Altsasuarra naizela. Orduan bai, oso ongi eta ohituta gaude etortzeko, baina niri gustatzen zait asko Germanen oroimenaren egunen, uztailaren 8an, eta beti etortzen gara horra, eta gero baita ere, eguerdikoak eta bermuteo eta hori asko gustatzen zait. Eta beste gauza, azkeneko eguna, Sanferminetako azken egunak egiten da erraldoien dantza, udaleko enparantza, eta zoragarria da. Superongi, jazta, honekin bai. Mil esker. Hortxe bel pozueta eta esaten didatenez badugu prest baita ere Kiatorra Sagastirekin Joseba Asironea zer duten guri kontatzeko. Alaxe da bai, eta entzun dezakezue, kaleko abarrotxa, hau hasi besterik ez dain, festak lehertu berri duelako, Iruñean Sanferminetan, Sanfermin bereziak izan ziren iazkoak, eta urtengoak esan genezake bete-betean datozela, eta zentzu zabalenean, kanpaina hasiera, aizue, osasuna ere hortxe kinkalarrian, tira, gonbidatu ezin hobeak, gaur guztioni buruz aritzeko, tarte batez lapurtuko izugu, Joseba, gaur badakigu, txupinazoaren ondoren itzordu asko izaten dira, katean bata bestaren atzean, tira, zen moduz joan da txupinazoa, ze bizipen izan da urtengoa? Bueno, Sanferminak beti guztiak izaten dira ezberdinak, ez? Baina badira errepikatzen dian gauzak. Barruan esan diate, naiz ni lehenago horretan erreparatu, ni naizela orain bozelamaileen artean beteranoena. Ez dakit horrek poza hundi ematen didan, baina, bueno, ez dakit, ja baduzu trajektoria bat, ez, eta beti hor barruan egia da udaletxea momentu honetan eromena da beti izaten da, baina behin honetan gehiago, eta, bueno, urduritasun horrekin, ez, txupinazoa ja botatzear dagoela eta jai guztiak dituzula, horrendik aurretik, hori momentu oso gozoa da. Momentu gozoak, baina deigarriak ere bai. Goazen detaile batzuetara, txaskarrilo gisara, iritsi zait, gaur esate baterako Norma Duval, edota Padilla Toreroa bera ere, Espainiar gizartean aski ezagunak, gaur Iruñeko udaletxean izan direla. Akaso, UPNek badu joera bat bere agintaldia reafirmatzeko, udaletxea berea dela, kasi apirileko feriako kaseta propioa duela, Sanferminetan, txupinazan badirudi estu heldu nahi diotela horri, zein da kontua?
Bueno, hombre, nik uste, Sanferminetan mundu guztia ongi etorria dela, barne Padilla jauna edo Norma Duval Andrea, baina egia da momentu horretan eta udaletxe barruan nik igual nahiagoko nituzke beste pertsona batzuk, ez? Adibidez, sartu ez diren kolektiboen ordezkariak, langileen ordezkariak, ez? Mugikortasun arazoak dituztenak, ez? Hoi adibidez, pasaden legealdian guk horretan azento handia jarri genuen, eta orain iruditzen zait hori ez dela inbeste zaintzen. Balkoia, barrukaldea, kontraste bat egon da, zalantzari gabe, Osasuna, aipatu dezagun gaurko protagonista nagusia, Zabaltza lehendakaria gainera esan du, gora San Fermin, baina ez dugula amorerik emango, argi bil daitezela, hortxe dabiltza, elegiteak hau eta beste, edo nola ere, Osasunak lortu duena ikusgarria izan da. Bai, ikusgarria izan da, eta bueno, orain badirudi, hori esaten den bezala, bulegoetan kendu nahi diotela, zelaietan lortu zuena. Nik ere ikusi ditut beraiekin hitz egin dut, guzti etorri diren guztiekin, jokalari eta direktiboekin, eta guztien gandik inpresio bera jaso dute, oraindik burrukatzeko gogoz daudela, eta saiatuko direla azken momentura arte. Eta esan diedana da, azken momentura arte Iruñeko jende guztiaren, eta Nafarroako jende guztiaren babesa eta indarra sentitu behar dutela. Izan ere, izaera xumea esan genezake, balioak kendu gabe, duen klub batek, goi mailan halako lorpenak izatea, askorentzat, akaso, gogoko ez da izan, korporazio handiek babestutako talde handien aurrean halako ausardiaz jokatzea, eta gizarte oso bat gainera batzeko gaitasunarekin. Bai, Nafarrak batzeko gauza diren aspektuak oso gutxi izaten dira, eta zentzu horretatik zaindu behar ditugu, ez? Eta horietako bat dudari gabe da Osasuna. Osasuna hemendik kanpo talde txikia da, beste batzuekin konparatuta, hemen ez dugu besterik, Osasuna da gure talde bakarra, ez da Bartzelonan edo Madriden edo igual, ez dakitez, sakabanatu egiten dira zaletasunak, hemen guretzat Osasuna da lehenengo taldea eta bakarra guretzat, eta bueno, espero duguna da merezi duen begirunea bulegoetan ere izatea. Akaso, Osasunak izenak berak izena eta izana, gaur egungo izaera ere alaxea darama, askok nafartasun hori ez dut horrela ikusi nahi, baina badirudi gizarteak beti ere aurretik egiten duela, ezta? Politikariak atzetik joan behar izaten dutela. Dudari gabe beti politikariak gizartearen atzetik goaz, eta irekitzen diguten bidea jarraituz, eta hori ongi dago ere. Jagoba Arrasate, fenomeno bat izan da. Jagoba for president, bizkaitar bat, Nafarroan halako ikur. Bakarrik falta zaio Jagobari, ez dakit, Tafaiakoa edo Elizondokoa izatea. Ez, hori da, gainerako guztia du oso ongi, tipo handia da, telebistan, lanean eta baita ere motzean ere, tipo xumea, tipo jatorra, atsegina, beti hitz polit bat esateko prest dagoena. Beraz, esan dugu, kontrastea, balkoian, plazan, ia da, UPN-eren aurkako oiua nahikotxo entzun dela, aurtengoan, Osasunaren aldekoa ere bai, barruan, bestelako giro edo tensioa apreziatzen dela, politikoa bereziki. Nola ekin diozue aurtengo legintzaldi gobernu berri honi, zein da perspektiba, datozen hilabetei begira? Bueno, behin San Ferminak pasata, badakigu eta San Ferminak askorako ematen dutela, ezta? Bai, Iruñeko udalari daukien, ez ez duzu. Bueno, pues, guk zerbait baldin badugu ona da, zan genuen, prest geundela gobernua hartzeko lehenengo momentutik, bagenituen sekulako zinegotzi onak, taldeak eratuak, prestatuak, kuadro guztiak, eta baita ere programa bat eta egutegi bat, baina zera berarekin esate dizut, lehenengo momentutik gaudela prest oposizioa egiteko. Hau da, dueloa egin genuen asteburu batean, eta orain ja oposizioa egiteko prest, eta beti egongo gara prest baita ere gobernua hartzeko, noizbait baldintzak betetzen baldin badira. Oposizioa ere eraikitzailea izan daitekelako beti ere, edo nola ere, hauteskunde kanpaina bete-betean murgildu berri gara, zerrendan ere bazoaz, Joseba Xiron, titulo hainbat ari zala pilatzen honezkero, zerrendan azkena, baina bazoaz zerrendan. Azkena, hori da, azkena banoa,
Eta, bueno, beti, noski, laguntzeko prest. Pentsatzen dut sekulako hautagaiak ditugula, bai Bel Pozueta, baita senaturako Koldo, Leoz, en fin, dira pertsona haundiak, kontrastatuak ez bakarrik politiko haundiak, baizik eta baita ere pertsona haundiak, bere lana egiten dakitela erakutsi dutenak, ez dute presentazioaren beharrik, eta beraz, sorte Belekin eta Koldorekin kontatu dezakegula aprobetxatu behar dugu. Edo nolare, uztailaren 23 begira jarrita, panorama orokorrean, kezka puntu nabarmena badago oro gizartean, zer etor daitekeen, ea atzeraldia ez den izango uste baino larriagoa, gaur Iruñetik diogu hori, gobernuan jakinda eskuina egon badagoela, aurre berea begira donola ere, nolabaiteko blokeo bat eraikitzeko garaia heldu da, berriz ere gehi atzera ez egiteko, edota berriz ere fasismoa gobernutara ez heltzeko, hori nola geldiaria zei daiteke, azken orduotako berriak dira, Eusko Alderdi Jeltzaleak esate baterako, Alderdi Popularra, Alderdi Sozialista, nolako dei zabalak egiten hasiak dira, hor non kokatu behar du Ezker Subiranista eta Nafarrak? Bueno, Ezker Subiranistak eta kasu honetan Euskal Herria Bilduk erakutsi du bere tokia badagoela instituzio guztietan, eta guztietan izan gara garrantzitsuak ezinbestekoak baita ere. Sekulako lana egin dugu hemen Iruñan adibidez eskuinari bizkarra okertzeko, baita ere oso importanteak izan gara Nafar gobernuan, politika aurrerakoiak aurrera atera alizateko, eta Madriden ere bai ezinbestekoak erabaki horrak izan gara, adibidez, etxe bizitza legea aurrera ateratzeko. Beraz, dudari gabe gainera Euskal Herria Bilduri bozka ematea da, hori ez, apostu bat, indar aurrerakoi eta ezkertiarren alde. Datozen egunei begira, bukatze aldera. Pronostikoa, zer nola datoz San Ferminak? Zer moduzko giro aurre ikusten da? Tensio antzematen da. Tensio antzematen da, azken ordutan ikusi dugulako besteak beste, hainbat egitarau herrikoi, herri San Ferminetako egitarau hainbat, honezkero ezingo direla egin, eragozpenak, udaltzainak ikusi ditugu, honezkero isunak badira batean bestean. Zer nolako aurre ikuspena egiten duzue San Ferminena? Badirudi batzuk badaramatela bere ADN-en jaiak berotzearena, ez? Azken orduetan gainera herrikorekin gertatu dena edo hainbat peinek ere izan dituzte arazoak. Bueno, badirudi tentsio horretan elikatzen direnak badaudela. Nik desira bikoitza dut alde batetik dudari gabe, gainera espero dudana da pertsona guztiak Iruñan hori ez, seguruak eta errespetatuak izango direla, kaletik nanoski batez ere eta bereziki emakumeak munduko jai hoberenak dira Iruñekoak, eta ja ezin hobeak izateko hori da falta zaiguna, hori da lortu behar duguna, eta gero dudari gabe baita ere beste mezu bat pozarena, alaitasunarena, baina baita ere errespetuarena. Pentsatzen dut, errespetuz ere egin daitekela hori ez, jaiak bizi, eta norberaren haserreak edo norberaren pozak transmititzeko modu oso eraginkorra dugu uztailaren 23an. Izan ere, ez dugu ahaztuko, San Ferminen ingurumarian lanketa handia egin dela, emakumeen parte hartzea indartu, baldintza duinak eskaintzeko, eta aurre lan horri esker ere, ondorenerako geratzen diren zoritxarreko eraso, protokolo eta ezberdinak ez, alden gutxien erabili behar izate hori, ezta? Espero dezagun, badakigu, hemen badagoela arazo bat, arazoa noski ez da Iruñarena, arazoa da jai ereduarena, dugun jai eredua. Iruñak esportatu du, esango nukenik mundu erdira jai eredu bat, jai eredu oso ona da, oso polita, oso atsegina, baina badu problema hori, ez? Gizarteak bideratu beharreko zerbait. Eta da, hori esaten duzun bezala, segurtasunarena, ez? Errespetua zentzu zabalean. Eta batez ere, hori ez, pertsona guztiak, baita gure biztanleriaren 40% den emakumeena bereziki. Hori da, bigarren mailako hiritarrek ez dugulako nahi, San Ferminetan ere, azken aholku batzuk, datozen egunotan, gaur bertan ugari izango dira gerturatuko direnak, baina datozen egunotan, Iruñako jai erraldoi honen murgiltzen direnei,
zenolako aholkuak emango zenizkieke, edo zenolako gonbite? Zolutasunarena, que dejen fluir, osea, nik uste dute Iruñak baldin badu zerbait ona, San Ferminetan da hori, ez, planik oberena da improvisatzen dena. Kalera atera eta jarraitu kaleko pulsoak. Hori da oberena, nik uste dut hori dela benetan sekretua. Eta egunaz gozatzea, ezta? Hori da. Ederki. Joseba Xiron, tira, zorte hon, kanpainare hasi berri delako, San Ferminak ere luze joko dutelako, ondo joan dadila dena, eskerrik asko gaur 11arekin izateagatik. Eskerrik asko zuei eta zuek ere ahal baldin baduzu ongi pasa. Halaxe egingo dugu. Azken, elkarrizketa hau baduguna San Ferminekin lotuta, ez? Beste gai batzuetara salto egin baino lehen, bai, aipatza, ez? Nola titularrak batetik, bai, ez? Emakumeak, ez nola ondo etorriak diren, ala ez? Halako jai ereduan, eta bultzatzen den, ez? Eredu honetan, Nasunek aipatzen zuen, ez? Mundua kopiatu ere egin duena, bestetik, ez? Osasuna bera, eta, bueno, azken albisteak zuek ni baino beto azalduko dituzuenak, eta hirugarrenik, UPN eta politika arlokoak. Bueno, nik eziko naiz hori emakumeena, izatea nik jaiak hasten direnean eta udako ere herri mugimendu feministatik prestatzen ditugu jaiak, tamalez prestatzen ditugula, eta beti espero dugu ez jartzea protokolorik martxan, ez erabili izatea, baina errealista gara, eta tamalez badakigu gertatuko direla, eta hor egon beharko dela, eta aurre egin beharko direla halako erasoi. Baina, bueno, nik uste dut, esportatu dira, eta lehen esan dudan bezala, esportatu da hori ere bai, San Ferminetatik, erantzun handia egon zen la manadaren inguruan, eta nik uste dut hori izan zela momentu horretan, ja, izan zen onaino heldu gara, eta hau onartezina dela, eta naiz eta gero olako gauzak errepikatu egin dira hainbat lekutan, eta hortik aurrera hori eskubide osoa daukagula emakumeok ospatzeko jaiak, nahi dugun bezala. Ez daukagu inolako guk nahi dugun bezala eta nahi dugun orduetan eta barez. Eta hori jai horiek eta nik esango nuke osasuna aipatu duzula, faltan bota ditu dela osasuna talde feminoko ordezkariak, ez? Eta, bueno, behar bada ez dute egin mutilek egin duten denboraldi bikaina edo, baina hor egotea ere importantea dela, ez? Gauzak pertsonak eta taldeak ere ikustarazi behar direlako. Eta, bueno, eta gero kanpainari begira, batzuek badokate nolabait agenda soziala eta agenda politikoa oso bateratua izango dutela, baina ziur nago giro honean izango direla eta izango dutela aukera ospatzeko. Eta gainera, kanpainek badokate gauza bat, nik beti esaten dut ingurukoi daudenean horrelako kanpaina batean, eta da jendearen beroa sentitzen duzula, dala momentu bat jendearen beroa sentitzeko. Eta hori ere bizi behar dela, ez? Ni tokatu zait bizitzea hori eta benetan nik jendeari izaten du, nekatzen zara, dago lan handia, egon behar duzu zera jende askorekin hitz egin behar duzu, leku askotan egon behar duzu, familia baztertu edo lagunak baztertu momentu batzuetan, baina da, benetan, badaude oso momentu unkigarriak eta, bueno, nik animoak ematen dizkiet eta badakit ere disfrutatzeko aukera izango dutela. Era, San Ferminekin bukatzeko, zuk zer duzu esateko? Erabat, azpimarratzen duaz berbak eta egia da ez, justo gaina goratu behar dugu, pasan azten erelketa matxista bat egon zela, inoan bertan, nagore Lafajeren baitere elementu hor egon izan zen urteetan, eta hor baitere egon izan da azkeneko adierazpenak. Argi dau, egoera horiek baitere, lehen hitz egin dugu moduan egitura askoak direnak eta jaien testu inguruan baitere ere egotzen direnak, ez. Osasunarekin lotuz, Jagoba Arrasaten ikusten merezimendu osoz, hau da nire iritzia, egon da horre balkoian, baina mai garde bat baitere egon ziteken osasunako futbolari oia eta baitere osasunaren estrukturan dagoena gaur egun, ez? Eta osasunari begira egia da, ni aitortzen dut, danok zago gure kontrasanak, nire kontrasana futbola ere bada, eta
pena handiz jasotzen dugu solako berriak. Nik uste dut Osasunak merezimendu osoz lortu dituela kirol ikuspegitik lorpen batzuk, eta lorpen horiek maila batean eskumen osoa ematen dietela Europan jokatzeko, horrek suposatzen duen guztiarekin. Asironek baita aipatu du ez, talde txikia izan da, herriari lotua, balore batzuekin lotua, ustot are gehiago ez, balioan jarri beharko litzatekela, eta egia da, orain dela urte desente beste zuzendaritza batek harturiko honeteko jokabide egokiek ordaintzea gaur eguneko testu ingurua nahiko ulertezina da. Are gehiago ikusten ditugunean irizpide berdinak ez direla mantentzen, askoz ere kirol eta ekonomikoki poteretsuagoak diren taldeekiko. Eta guztot hor dagoela baitako funtsa. Kirol ikuspegi batetetik aztertzea bai, baina batez ere hemen potere kontua baitera aztertu behar dugula. Hemen futbola negozio borobil bat da, jende oso poteretsuak indar handia eta ekonomikoki asko bultzatzen du, eta Osasunaren aurka jotzea aukera emoten die horrelako irizpideak mahaigainatuz eta beste batzuen aurka adibidez ez dute berdin mantentzen, eta hori justizia bada. Eta nik badakit, zeni atletikekoan az, atletikekoan eragin positibo bat eukin dezakela, baina nik aitortzen jarraitzen dut nire ustez Osasuna merezimendu osoz Europan marko izateke, eta hori esatea dagokigu. Eta gero, gerokoak. Gero ez, ikusiko ditugu bai, zuk esan duzu, gerokoak, eta beraz onarte San Ferminen bueltakoekin, eta bai ez, orain, tarteka Asironekin ere ez, datozen hauteskundez aritu gara, eta horiei heltzeko badugu kameraren beste aldean Inigo Aduriz, eldiario.eseko kazetaria, kaixo, ondo etorri gurera? Kaixo, eguerdian, zer moduz? Erdion, tira ez gu hemen aritu gara San Ferminen bueltan, horre txupinazoa bota dute dagoeneko, baina badago ez gaur gauean emango den beste txupinazo bat badela kanpaina hasierarena nolabait esate arren, eta tira ez bai espero dela Hego Euskal Herrian eta Hego Euskal Herritik kanpo ez, kanpaina ezberdinak biziko ditugula, hala ere ez, aipatzen zen ere ez, aurreko azken hauteskundeen kanpainan lokaztutako kanpainak eta barrak orain uztailaren 23ra begira ere ez, ikusitu ditugu jokamolde gogor batzuk baita ere, ez dakit Inigozuk nola erreparatzen diozun, gaur hasiko den kanpaina honi. Nik uste ez dela berri sakonik egongo datozen 2 asteetan, egia da, ia kanpainan daramagula urtea hasi zenetik, hor zeudelako maiatzeko hauteskunde horiek, eta ziklo bukaera bat zegoelako legegintzaldia abenduan bukatu behar zelako. Egia da, hauteskunden aurrerapen honek eszenatokia pixka bat aldatu duela, eta egia dela, aurreko 28 maiatzeak 28ko hauteskunde horietan egon zen marko bera, nik uste ez dela orain errepikatzen, ez. Egia da, eskuinen aldetik, behin eta berriro ezkerrari leporatzen dizkiotela bere akordioak ez, alderdi independentistekin eta bar, baina nik uste etarekin harreman hori gora aipatzen saiatu zirela aurreko kanpainan eta kanpaina honetan ez dela hain nabarmena, ez. Eta nik uste ezkerrak lortu duela pixka bat fokua bere ganatzea, ez, batez ere, Pedro Sánchezek eta Yolanda Díazek izan dituzten elkarrizketetan, datu ekonomikoek ere laguntzen diotelako, eta, nik uste batez ere Feijóoren aldetik, Alberto Núñez Feijóoren aldetik, PP-eko liderraren aldetik, akats batzuk egon direlako, ez, alde batetik, ez du telebistan eztabaidatu nahi, eztabaida bakarra onartu du Sánchezekin, datorren astelehenean egingo dena. Bestalde, ez dugu bere soldata ezagutzen, ez du bere soldata zein den adierazi, eta garrantzitsuena, ez? Azkeneko hilabeteetan ikusi duguna izan da, zein izan daitekeen estatuaren etorkizuna, PPek eta Voxek akordioa lortzen baldin badute Moncloara Feijóo eramateko, ez.
Bai, ez da gainera aipatu dituzu hor tarteka bai Jolandak, zein Sánchezek telebistan egiten dabiltzan hainbat eta hainbat elkarrizketak, eta agerraldi horiek ez hori ere badela kanpaina, eta egia da ez esaterako CISek orain gitxi atera du bere inkesten emaitzak, baina inkesta bai PSOE pozik badagoela, ez, bai uste duela buelta emango diola orain arteko egoerari, eta horixe ez, bai edabideetan egiten dabilenarekin berresten da ez hori dela bidea, eta bestaldetik PP eta Voxen ez elkartze hauek ere euren onerako izan daitezkeela. Bai, hori da, nik behintzat uste dut badaudela estatuan lurralde batzuk zeinetan akordio hauek beldurra eragiten duten, ez? Egia da, nik uste emakumentzako eta adibidez LGTBI kolektiboarentzako edo eta etorkinentzako ikusten ari garen politikek beldurra sorrarazten digutela, ez? Baina baita ere estatuko lurralde zehatz batzuetan ere akordio hauek ez dira ulertzen, ez? Eta burura etortzen zaite Euskal Autonomia Erkidegoaren kasua, Galiziaren kasua, egia da Katalunian ere PP indartsu dabilela, baino horre ere akordio eta agian horrek ezkerreko edota alderdi subiranisten aldeko boto emaileen mobilizazioak sortu dezakeela, ez? Eta momentu honetan hor duela esperantza nagusia, ez? Beldurrak mugitzen dituelako, ez, boto emaileak, eta baita ere, ekonomiaren aldetik kudeaketak izan dituen zenbakiak hain txarrak, ez? Egia da, estatu mailan desberdintasun sozialak mantentzen direla, egia da, prezioen igoerak txiroenak txiroago egin dituela eta arazoiek mahai gainean daudela eta arazoiek datorren gobernuak pairatu beharko dituela, baina egia da langabeziaren kasuan edota ekonomiaren gorakadaren kasuan zenbakiak onak direla, ez. Ez dakigu azkenean boto emaileek ze izango duten kontutan, baina gobernuaren aldetik esaten digute datu guzti horiek agian beraientzako onak izango direla hauteskundeetan. Hori da, ez? Gero ere bukatze aldera inigo aipatzea, ez? Nola foku nagusitariko bat badagoen jarrita ez nor irtengo den lehenbiziko gaiare edo bigarren, baizik eta hirugarren postua nork eskuratuko duen? Bai, eta aldiere.esen hain zuzen ere horren inguruko informazioa atera dugu. Momentu honetan inkestek dioten arabera, eta egia aurreko urteetan izan dugun marko antzeko bat izango dugula, zeinean lehia ez da bi alderdi batzuen artean, edo bakarrik bi alderdi batzuen artean, baizik eta blokeen artean, ez? Eta kasu honetan, hirugarren posizio hori Vox eta Sumarren artean egongo litzateke, inkesten arabera diot, eta agian Sumarrek lortzen baldin badu postu hori, ezkerrerako bide hori ahalbidetuko litzateke. Aldiz, Voxek hirugarren postu hori mantentzen baldin badu, gaur egun daukan postu hori mantentzen baldin badu, agian Feijóok aukera gehiago lituzke Moncloara iristeko, ez. Egia da, PSOEren aldetik esaten digutela, eta hor daukatela esperantza, hori botu baliagarriaren diskurtso horrekin agian ezkerraren botu asko alderdi sozialistara joango direla, hori da beraiek uste dutena, eta baita ere PPen gauza gara gertatzen da, ez? Bere esfortzu gehienak dira eskuineko botu guztiak bere ganatzearena. Baina nik uste marko hori superatuta dagoela estatu mailan, eta azkenean lau alderdi handiren esku dagoela, ez, gobernua.
Bada, honekin hemen utzi behar dugu konexioa inigo, mi esker gurekin tartetxo hau hartze arren, gako hauek mai gainean jartze arren, beraz hurrengora arte. Eskerrik asko zuei hurrengora arte. Tira ez, horre, printzipioz, gako importante batzuk, bai ez gaur bada kanpaina hastekoa, hala ere ez, lehenxago ere komentatzen genuen ez, nola gaur egun kanpainaren muga horiek nosasi noiz bukatu lausoagoak badiren, beraz ikusi ditugu dagoeneko ez, alderdi ezberdinek nondik joko duten, baita ere zer estrategia erabiliko dituzten kanpaina honetan, ez da izuek oraingoz ez, Espainiara begira nola izaten hau bizitzen. Bueno, nik uste bi kanpaina ezberdin egongo direla, bata esango dela hemen Hego Euskal Herria eta beste bat Espainian, ez? Nolabait estatu mailan eta estatu mailan hori izango da alde batetik PSOE eta beste aldetik PP, ez? Eta egongo dira, debatea bakarra egongo da eta hor nahi zuten hor sartu eta ni izaten diate optimista egia naizela, baina nik ez dut ikusten nik uste desinflatzen ari dela eskuma azkenengo bolan, nik uste nuen egingo zituztela, hainbat gauza egingo zituztela nolabait utziko zutela pasatzen, baina benetan hasi dira egiten gauza batzuk eta gainera sartu dira como elefantik katzarri esaten den bezala, eta eske daukate kontra kulturako jendea, egin dute zentsura, gainera momentu batean esaten zu, hau, frankismoan nola hasiko ziren hori egiten, ez, gauza batzuk pentsa ezinak iruditzen zaizkigula holan eta gertatzen ari direla, ez? Ni momentu batzuetan, pentsatzen dut, pandemian egon zenean, pentsatzen genuen errealitate distopiko batean geundela, nik ikusten dituan gauza batzuekin, pentsatzen ari naiz eta zera. Horrek eragiten du beldurra, egia da, eta beldurra. Badatorrela badatorrela muturreko eskuina, badatorrela Vox eta holan, eta beldurra eta horrek mobilizatuko duela boska bat, eta izan daiteke hori boska baliagarri hori, eta batzuek esatea, txikiei ez digu boskarik emango, eta izan daiteke bloke batean hori PSOE-ri ematea, ez? Eta hori badago, ez? Eta beldur hori badago, eta bereziki zera. Baina beste aldetik, berak esan duen bezala, nik uste dut blokeena eta egiten den irakurketa da, ze bloketan, hemendik begiratuta, ze bloketan nortzuk daude zein bloketan, ez? Nik adibidez, orain aurreko 4 urtetan, PNV kokatu baldin bada, badirudi ezkerraren blokean, ikusita ze paktuak egin dituen, behar bada arazo barik koka daiteke bloke horretan, eskumaren bloke horretan. Ze gainera, interesera batzuk badituela, ez? Eta gero ere, Hego Euskal Herritik ikusi dugu PNVk ez dituela gauzak lortzen. Hau da, ez dela hori ere ikusten den beste irakurketa badela, hor egon dela EH Bilduk eta lortu dituela gainera oso onak izan diren gauza batzuk. Gehiago nahi egin dituela batzuek? Seguro, baina lortu ditu gauza batzuk. Eta lortzen dituena ja momentu honetan patente hori galdu duela adibidez PNV. Orduan irakurketa hori eta ze bloketan. Badakigu eta EH Bilduk esan du ze blokean egongo den, beste PNV-ren kasuan batzuetan ez da jakiten zein bloketan egongo den, ze ikusten dugu adibidez alkatetza batzuk edo beste instituzio batzuk botatzeko, ez daukala inolako arazorik Voxekin paktatzen duen hoiekin paktatzeko. Beraz, hor zarantza batzuk ditugu, horregatik ere esaten dut irakurketa ezberdina dela. Ze boska baliagarria zein dan hemendik eginda. Badakigula eskerreko bloke horretan egongo dena. Eta eskerreko esan duena gainera, eskerreko gobernu bat nolabait sostengatuko duena. Hori da baliagarria, horregatik esaten dut irakurketa ezberdinak daudela hemen eta Espainian eta ala ere, nik pentsatzen nuen behar bada, niri iruditzen zait, Sánchez nahiko, ez dakit estratega ona daukan, edo, nahiko azkarra dela zentzu horretan, ez? Nik hasieran esan zuenean aurreratuko zituela hauteskundeak, ez ostras, zemaitza harrak atera ditu.
baina ikusi da, hilabete honetan, ikusi da nola jandela jaten besteari lekua. Eta nola bestea, hankasartze asko izan dituela eta desinflatu egin dela, ez? Eta, nik optimista naiz berez, eta ez dut ikusten hain iluna etorkizun hori, ez dakit, panorama ez dut ikusten, bestek ikusten duten hain txarto. Nik uste dute badagoela esperantzarako zera handiak, eta, bai. Aipatu zenuen tarteka ere ez boto erabilgarria, hor badago eztabaida ez Espainia mailan eta bestetik ez, Hego Euskal Herrian ere lehian ez, EAJ eta Euskal Herria Bildua azaltzen zenuen bezala Arantza ez zein izango bete den boto erabilgarria ez, eta justu atzo jarri duzu ez Euskal Herria Bilduren adibidea eta bestetik atzo bagenuen ez, atzo eren egun ez nahi zondo akordatzen, baina tira ez, EAJ ez zelan erabilgarria baden haiek Madrien egotea eta adibidea bazen ez 40 milioi euro horiek Guggenheima Urdaibain jartzeko. Bai. Bota dizute. Bai, bota doztezu. Igerri dut, eta bai, eta arrazoia dago. Arrazoia dago, nahiko pertinente dira bota dituzen elementu asko, ez? Eta nik uste dut gainera, hauteskunde hauek gainera oso bereziak dira, oso lotuak daudelako, genekien ziklo elektoral baten abia puntua izango litzatezkela, bai municipalak eta juntakoak eta bar, baina az geneukon hasiera baten, inor aurre ikusita ez dakit Pedro Sánchezek berak bere, hain denbora gutxian horrelako hauteskunde erronka baten aurrean aurkituko ginetekenik, lehen egon gana komentatzen. Eta hori egia da putxuet, trastokatzen duela eta bereziak bihurtzen dituztela, eta askotan beste referentzia batzuei begirakoan azterketa egiteko zailtasunak eskaintzen dituela. Nik alan dabe, saiatuko nintzateke betera putxue fokoa zabaltzen, eta daukagun noait ere, igual elementu batzueneko egiturazkoak direzenak eta horiek baina batean eragingo dutenak edozein erronkatan baitere elektoraleten ere, ez? Eta dala, ikusten egarala, Europa guztian bezala, edo Europa zabal batean bezala, marko diskursiboa Estatu Espainiarrean, ez dakit esan eskumeratu den, edo ideologikoki, nahiko egoera konservadore eta eskumako logiketan kokatu izan dela, ez? Eta maila batean, nik uste dut, bai maiatzen 28ko hauteskundeetan eta oraingotan ere, diskursiboki horiek ere lehenesten edo gailentzen ari direla, ez? Eta nik uste dut horren emaitza ere badala, ez dela bakarrik Voxek zelako eragina daukon, elektoralki zelako pisu politikoa daukon, baizik eta zenbeteko gaitasuna daukon marko diskursiboan bere mezuak eta bere idei horiek baitere sartzea, ez? Eta Arantzak aipatu ditu adibide desente horren lekuko direla, ez? Zensura kulturarekiko, indarkeria matxistarekiko dagoena, migranteekiko, edo bestelako eskumen batzuekiko LGBTI-fobiarekiko, adibidez orain gutxi ikusi dugun bezala, eta barrak, ez? Elementu horiek, oraindik orain, hauteskunde batzuen, emaitza batzuen logikan ez bagaude bere, gaur egun eztabaida gai daude, eta eztabaida gainera parametro oso arriskutsu batzuetan. Jartzen ari direla, mai gainean, ia indarkeria matxista existitzen edo ez dan existitzen. Hori da eztabaiden markoa. Orain dela, aste batzuetan, Estatu Espainiarraren baitan. Neko preocupante, lehen Arantzak aipatu den logikatik. Orden, markoa diskursiboak nor disputatzen duen eta nor esartzen duen markoaren oiteko parametroak nahiko esanguratsua bada, ez? Gero egia da, emoten direla bestelako elementu batzuek baitere, ziurrenik Estatu Espainiarrean agian azkeneko urtan bai somatzen ari direnak, baina ja gero eta errotuago daudela, ez? Eta da, zuk aipatu duzu eta Inigo baitere aipatu du, ez? Bipartidismo logikatik bi bloke logikara pasatu dala, ez? Eta orduan ja neurketa baitere kokatzen da horren arabera, ez? Eta horren maila batean polarizazioa, zabaltzen du apurtxo fokoa, baina polarizazio egoera berdin baten eskemaren baitan kokatzen du hauteskunde testu inguru, ez. Beste gauza bada, eta nik bat nator Arantzak egiten duen irakurketa horrekin da, beste gauza bada, eskema horrik Euskal Herriari zer mesede egiten dion. Eta erantzuna da oso gutxi. Eta horren ondorioz orduen beste marko baten arabera landu behar dela, egon daitezken edozein motako eztabaidak eta hauteskundeak, ez. Eta batez ere da, herri gisa horrelako erronkek zertarako balia ditzakegun, ez. Eta orduen hor, ze eztabaida eta ze erronka ditugun mai gainean jarri, ez. Eta hor azkeneko urteetako evoluzioan bai ikusi dena da, argi dagoena da, bloke aurrerakoi baten gobernantzan egoteak ahalbidetu dituela legedi batzuetan eta marko batzuetan aurrerapen batzuk emotea, beste eztabaida batzuk daude hor badakit, baina hor egia da emaitza hori emondala,
Eta batez ere Euskal Herriaren mesedegarri izan leikezenari begira, egon direla lorpen batzuek estatu osoaren gehiengo sozial baterako lagungarri izan daitezkenak, eta Euskal Herriak harturiko jarrera determinante batek ahalbidetu dituela horrelako politika bultzatzea. Beraz, hori baitere, uste dela balioan jarri behar den zerbait. Oin, egia da baitere, hor, oinarten egondan noiteko mantra, eta hala, EAJak Euskal Herriaren mesederako ekartzen zituela gauza guztiak, transferentzia terminetan edo politikak egiteko moduetan, hori erabat aldatu dela. Eta oin esango dut apurtxo etorra horrela, baina ohitu behar gara danok horretara. Ez? Eskotan gertatzen da, pues eso, badirudik, marko horiek baitere, inoz existitu ezin daitezkeela, eta uste dut ohitu behar gara danok, ez? Eta horren baitan baitere dauzkate konplexutasun arista guztiekin. Nik uste dut daitere Euskal Herriko marko horretan badagoela beste elementu bat, eta da, karo, maiatzen 28ko emaitzek, eta batez ere udal osaketek lehen Iruñari buruz egon garen bezala hitz egiten, ekarri duten noraiteko ez egoera ezberdindu bat ere. Eta inkluso estatu mailako mapa ikusten bazan, kolore propioa zeukon apurnetariko bazan. Eta duen logika horren arabera kontuan hartuta, eta hain denbora gutxian, margen gutxi egonda, hain erronka elektoral potente bi eukinda, basemotako, ez dakizan esan, liserik eta ez, gaitasuna dagoen, maiatzen 28 eta ekainaren 17 utzitako ondorio politikoak eta gaur eguneko testuinguruan, ez? Margen temporala gutxi dago, baina ikusten ari gara ze azkar aldatzen dire baitere diskurso batzuk, ez? Lehen arantzak aipatu dut eta hortik ari hori hartuko dut. Ze egia da, PP nagusiki, bartzen edaruen noaiteko jokabidea badala, maiatzen 28 eta ekainaren 17koaren logika, eta orain ustein 23ko logika, erabat ezberdindua izango balit bezala. Beraz, Extremadura nik Voxekin paktatzeak ez nau kaltetzen usteirako 23 begirakoa, ez? Baina ez ikusten dut hori berau, irizpide horiek edo egiteko modu horiek nahiko erabilgarri izan dituelaz beste alderdi batzuek. Eta Euskal Herrian hori berau PNV itani da. Osea, dago, EH Bilduk, alkatetza batzuk lehen zerrenda da alako boskatuen arte, ez beren ganatzeko oso errez, revalorizatzen PPren nahiko marginala izan daiken indar politiko bat erabilgarri izatea EH Bildu ez gobernatzearen lehen estearen ondorioz, eta aldiz, ateratzen ari dian diskurso orain da, antifasismoaren bandera hartzen ari duela Aitor Estebanek, eta gainera Madrilere begirako bestelako eskema bat. Parkatu, baina orain dela aste bateko alderdia eta gaurko azure alderdia berdina dira, ezta? Eta orduan, logika horiek maila batean, logika horiek baitere, maila batean, ze sostengarritasun politiko edo solidoa daukaten baitere neko kuestionagarria da. Ze posizio politikoa eta jardun politikoa lerro berdinan koka daitek, eta ezinezkoa daukatena esatea, PP, zilegia dala, Durangoko alkatetza kentzeko EH Bilduri, baina aldiz gero ikusiko dugu Madrilen Voxekin ez, eta PP kartzen dituen jokabideak oso preocupante zaizkigula. Parkatu zuk elikatu duzu ere hemen, Euskal Herritik. Gainera EAJ inoiz izaten ez, PP Vox baten aurrean ez, hori PPren partetik marra gorriak pasatza ez, litzatekeela, beraz modu horretan ziola emango Feijóori kasunetan babesa ere ez, ikusi behar dugu Euskal gizartarentzat zein den marra gorria EAJ-ari begira. Bai, marra gorriak aldatzen dira, ez? Eta Extremaduran bezala hitzak ere, batzuetan hitz horiek ere aldatzen dira, hor eta hemen ere bai, ez? Eta, bueno, orduan, batzuk pentsatzen dugu, hori ere kolokan jarri dela, marra gorri batzuk egon direla, baina interes batzuen arabera eskaldatzen dira. Eta hori ikusi denez, nolabait ez dira fidagarriak. Egia da beste aldetik, eta hori askotan esaten didate, hemeroteka hor daudela, eta zuke ateratzen dituzu hemerotekatik gauza batzuk esan zela ez dakizer, baina gero memoria sola burla dela. Eta egia da, hauteskunde batzuetatik besteetara tamalez, gauza batzuk ahaztu egiten dira, eta beste zera nolabait zaitatzen hori mantrak daudela eta horiek balio dutela, ez? Eta esaten dutela zera. Eta ez, hori esango da, gu marra gorriak izango ditugu, ez dugu utziko bandera, olako bandera antifascistat
hartuko dutela eta, baina gero ikusi beharko da, ze gero esango dute, bueno, lortuko dugula, eta ikusten ari garela momentu honetan, orduan, eta esaten du berriro, argi eta garbi nork zer egingo duten batzuek esan dute, ez? Eta gero nik getxon banago hauteskundetan urtero mai batean, bueno, hauteskunde daudenan mai batean, non PP eta Vox dira garaile, eta holan, ez? Eta adibidez aurreko hauteskunde orokorretan ikusi zen Voxek atera zituela udal hauteskundetan, honetan 1500 bozka getxon, badirela, atera zituela pila bat, eta orokorretan horiek joan zirela PP-ra. Orduan hori ere, horre ere ikusi zen nola Voxek esan momentu batean Voxeko boto emale askok ere egiten dute bozka erabilgarria, eta horre ere egon daiteke, ez? Ez da, nik hortik ezin dute soziologikoki aldatu, baina niretzat mai hori oso esanguratsua da. Uste dut eskuinak estatu mailan bozka porcentajean altuena daukan maila dela. Eta bai, ez, ikusi zen ere horretan. Kasu honetan horrelako hori gertatuko den, ez dakit. Egia esan nire zalantzak ditut. Nik esango nuke baietz, hori badaudela mezu batzuk, nolabait ere Pepek badoka bere irudi amablea izan daitekela Borja Sémper hori ateratzen dutela, eta egiten dituela keinu batzuk gero ikusten duenean apoiatu edo babestu dituztela politika batzuk LGBT mugimenduaren kontra egin dutena, mugimendu feministaren kontra egin dutenak Voxekoek, eta agertzen dira beste zera batzuekin, beste aurpegirekin. Orduan, gerta daiteke ere zentzu horretan boto erabilgarri hori egotea PP-en, eta behar bada PP-ek behar izatea Voxen laguntza. Zasen diaten ez justu hemen utzi behar du gaurko saioa, Ibon eta Arantza, mi esker saio luze honetan gurekin izatearen eman du askorako, ziurrenik ez justu hauteskundeen bueltan oraindik esan duzuen bezala ikusteko baitugu hainbat kontu. Beraz, horixe, eskerrik asko, eta orain jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. Bortzun da 42 ekitaldi, 9 eguneko festa etengabean. Dantzaldiak, kontzertuak, suak, erraldoiak, kilikiak. Para preparar unas fiestas en las que la diversión, el respeto, la convivencia y la alegría sean las grandes protagonistas en Pamplona. Aurten, ez da foruen enparantzan kontzerturik izanen, eta horren ordez, DJ-ak paratu dituzte. Foruen enparantzan izaten ziren kontzertuak ordea, Gaztelu plazan izanen dira. Euskal talde apenas bakarra, ETS izanen da. Aipatzekoa ere, txistulariak udaletxeko atondora bueltatuko direla. Eta erraldoi eta kilikien konpartxaren agurra, udaletxe plazatik Gaztelu plazara pastuko dela. Kontzertu alternatiboagoak berriz, konpainia plazan izanen dira. Txupinazoa eta prozesioa dira, egitarau ofizialean falta ez diren gauzak. Eta herri Sanferminei dagokionez, egun bakarreko egitaraua ospatuko da. Udalak berriz ere, txoznak, festatikat eta urruti paratzeko baimena soilik eman duelako. Dugu herri Sanferminak egitarau bat baina askoz gehiago direla, espazio bat baina askoz gehiago direla, gure apostua da jai parte hartzaileak, anitzak, euskaldunak, ekologistak eta feminista batzuk egitea, eta beraz, animatzen dugu mundu guztia balore horiek Sanfermin guztietan presente izatera. Herri Sanferminen alternatiba, egun bakarreko festa eginen du. Uztailaren 10ean izanen da, O plazan. Txozna, kontzertu eta herri bazkariarekin. Gora Sanfermin!